Futbolzale guztiok Barakaldoko Lasesarre futbol zelaitik gaur hemen aurrez aurre Atletik eta Reala Euskal Herria txapela jokoan, beraz denboraldikoen partidu ofiziala jokoan, ea zeinek janzten duen gaur Euskal Herriko txapel nagusi hori. Eta hamaikakoen berri eman aurretik lehenengo lankideak agurtuko ditugu, hemen aldamenean daukat Juanan Larrañaga. Kaixo, Gabon, Juanan. Bai, kaixo, Gabon. Atletik eta Reala aurrez aurre Euskal Herria txapela jokoan, partidu polita. Bai, ondo hasiera derbi bat ikusten dut partidu polita dela, gainera badakite beraiek azkeneko partioa izango litzakela hau, denboraldia hasi baino lehenago, Atletik epiarra beste partidua dauka, baina ikusten dut gaurkoa interesgarria izango dela. Eta zelaian Amane Ibañez lankidea, kaixo, Gabon, Amane. Gabon, ikusentzuluak, badentzen Lasesarren giro paregabea daukagu, ez dakigu datu zehatz, baina esan dezakegu, zelaiaren 3 laurdena baino gehiago armailak beteta daudela, une honetan dagoeneko zelaiak, jokalariak ez dira purka-purka, zelaira ateratzen, eta hemen gertatzen den guztiaren berri hemendik berdigunetik emango dizu noski. Eskerrik asko, Amane, eta horre irudietan ikusten ari zarete Amanek esan duen bezala, ari zarete talde biak ikusten, talde bietako jokalariak aipaditzagun hamaikakoak. Uste dutala ere, badirudi lehenengo horre pasilloa egin behar dutela, baina hortxe daukazue Atletiken hamaikakoa, 3 izango da atean, atzealdean Lekue, Bibian, Gerai eta Juri, zelai erdian Besga, Sanzet eta Zarraga, eta aurrealdean Berenguer, Raúl García eta Williams. Gogoratu, min hartuta daudela, Unai Simon, Agirre Zabala, Iñigo Martínez eta Valentziaga. Eta Realaren hamaikakoa Imanolek aterako duena, Andoni Zubiarre atean, Gorosabel, Zubeldia, Lenorman eta Rico atzealdean, zelai erdian Ilarramendi, Brais Mendez eta Merino, eta aurrealdean Barrenetxea, Carlos Fernández eta Take Kubo. Aulkian askoz jokalari gutxiago egongo dira, hor da Gorka Iraizoz, Atletikeko atezain izandakoa, besteak beste Atletikeko, baina batez ere esango dugu Atletikeko atezain izandakoa, badirudi omenaldi txikia jasotzen ari dela Gorka Iraizoz, Barakaldoko gazteen entrenatzailea, futbola utzi eta gero Euskal Herrira itzuli eta Barakaldoko gazteen taldea hartu zuen. Hor da hasiera ekitaldia, eta Juanan, badirudi, naiz eta talde batean zein bestean, hortxe da ohorezko sakea, txalo zaparra da Gorka Iraizozek jaso duena, atezain historikoa Atletiken, Txantreako mutila, irindarra, Nafarra, urte asko egin zituena, Atletikeko elastikoa jantzita. Juanan, nioen bezala, jokalari garrantzitsu batzuk falta dira talde batean zein bestean, baina bi hamaikako hauek ligako lehenengo partiduan ikusiko ditugun hamaikakoekin zerikusia handia izango dutela ematen. Bai, handia izango du, ez? Nik uste dut probak batez ere Realen aldetik azkeneko proba da, baita ere goizean jokatuta gode jokalari batzuek, iruditzen zait horiek ez dira etorri, falta dira jokalari batzuek, baina baita ere garrantzitsuak izango diranak eta hamaikako horretan pentsatzen desartuko diranak, baina bai, hamaikako hau gertu ongo da eta Atletiken aldetik berdina, ez? Beraie badakite gaur partido garrantzitsua dela. Naiz eta esango genuke ez da hola punturi jokoan, baina bai sensazio honekin bukatzeko, ez? Aurre denboraldi hau eta liga sensazio honekin hasteko, ez? Da bientzako oso garrantzitsua da hori. Hortxe duzue Ernesto Valverde Atletikeko entrenatzailea, Atletikera itzuli da, 7 urteren ondoren, berriro ere Atletiken, edo 5 urteren ondoren hobe esateko, eta lehen ikusi ditugu elkar agurtzen Valverde eta Imanol, harreman ona daukate jakina, hortxe da Imanol Alguazil, sekulako lana egiten ari da Realean azken urteotan Imanol Alguazil, urtez urte Europan sartzen ari da taldea eta beraz txalotzekoa eta azpimarratzekoa Imanol Realean egiten ari den lana. Epaile lanetan Ricardo de Burgos Bengoetxea, eta lehen aipatu dizuegu min hartutakoak ere badaudela, baina ikustagunea epaileak, de Burgos Bengoetxeak, hasteko agindua ematen duen, Oian Sanzet baloiaren ondoan, dena gertu Barakaldoko Lasesarre futbol zelaian, Euskal Herria txapela lehiaketako 6. ekitaldia. Ekin diote partiduari Realak eta Atletikek jarri du baloia jokoan, hor da Iñaki Williams,
presioan Barrenetxea eta Rico, Mikel Merino. Ea nor jabetzen den baloiaz, oso ondo Orpoz. Raul García bado aurrera gaur regalean Iñaki Williams. Baliteke aurten Valverderekin posizio horretan jokatzea. Falta eske Atletik zaleak, epaileak ez du ezertxore adierazi. Eta Juanan ritmo bizian egin diote talde biek. Bai, logikoa dalde batetik, ez? Iruditzen zait, lehenengo jokaldia polita ikusi dugu. Horre, Iñaki Williams egin duen jokaldi horretan. Pentsatzen dut ritmoare altua izango dela, zergatik komeni zaie bitaldei ritmo on bat ikutzea ez partiduak. Zelaia nik uste oso ondo dagoela, inditu negure aldea ikusi eta gero nik uste nuen asko okerrago egongo zela, eta iruditzen zaite alde hortatik mereziko duela, ez? Ritmo polit batekin, joko ona ikusiko du ziur, eta partidu on batean. Hor da presioan Oian Sanzet, badirudi aurten Valverderekin, iaz Marcelinorekin ere bai, baina aurten ere badirudi hori izango dela taldearen ezaugarrietako bat, falta, Zarragak Merinori egindako falta. Kartxo hasi dira talde biak eta hemen Armaietan ere esango dugu zalen artean futbolerako gogo hori badagoela gozten ari garelako, euren taldeak animatzen ari direlako, eta denetarik ikusten ari gara. Egia da zuri-gorri, kamiseta zuri-gorri gehiago ikusten ditugula, normala denez Barakaldon jokatzen delako partida hori, baina zale txuri urdin asko ere gerturatu dira ona partida hau ikustera. Eta Mane, Real zale Gipuzkoarren bat edo beste ere ikusi dugu. Hurbildu dira. Bai, bat baino gehiago hurbildu dira guregana baita ere, eta hemen bultzadakoak ere ikusten ditugu eskina batean, eta esandakoa futbolerako gogotsu daudela denak. Orain Raul Gartziak min hartu du, epaileak oraingoz ez du jokoa eteteko agindurik eman, buruan hartu du kolpea Raul Gartziak, orain bai, eten du jokaldia, hortxe duzue, bai nahi gabe, Brail behin du izan da gainetik pasatzerakoan. Gura barik eman dio kolpea, mingarria, baina bat ere asmo txar barik egindakoa. Lehen Manen ahaztu egin naiz, gaizki esan dizut, txarto esan dizut, esan nahi nuen Bizkaiko Atletik zaleren bat edo bestere, edo Real zaleren bat edo bestere ikusi dugula. Bai, beti esaten dugu, ez da, ohikoagoa dela agian ikustea Gipuzkoako atletik zaleak direnak, Gipuzkoarrak atletik zaleak direnak, eta arraroagoa dela ikustea Real zale bizkaitar bat, baina egon ere badaude, eta noski, gerturatu dira ona, eta denak ari dira jai horretaz gozatzen. Falta orain Realaren alde, Brais Mendezi egindako falta aurten fitxatu du, uda honetan fitxatu du Realak 15 milioi euro inguru ordainduta, oso garestia jokalaria, baina Juanan kalitate eta doain handikoa. Bai, nik uste Bigon erakutsi zuela maila honeko jokalaria dela. Gertatzen dena da, bueno, azkenean zelai erdiko jokalari bat, Silbak jokatzen du, baina ja denboraldian nik uste mine hartuta bukatu zuela, lesio asko izan zituen, eta hor rekambio on bat bila ibili dira, ez, eta Braize aukera izan dute eta Braize ekarri dute, ez, nik uste taldeari emango dirola. Take Kubo ere etorri berria Realean, iaz Mallorcan ibili zen, horren aurretik Getafen, beti Real Madridek utzita, orain Realak erosi egin dio Real Madridi naiz eta luzeagoa den azalpena, baina labur esanda esango dugu, eskubideen erdia gutxi gora bera Real Madridek izango duela. Hor da, Barrenetxea ezkerraldetik, gero aipatuko dugu Ander Barrenetxea. Aipagarria da, era gaur hemen 11koan egotea Donostiarra. Diego Rico, atzera Mikel Merinori, Barrenetxeari itzuli nahi zion Zarraga. Argi eta Erne, falta egin diote, hori adierazi du epaileak. Ander Barrenetxea gaur 11koan egotea zeharo aipagarria Joanan, izan ere, 7 hilabete min hartuta egon eta gero, lehengoan Bournemouthen aurka, Ingalaterran minutu batzu jokatu zituen bigarren zatian, lehenengoz aurre denboraldi honetan, eta gaur hasieratik gainera Ingalaterran txukun aritu zen minutu horietan, 2 gol aukera sortu, zorroz, bizi, ea garai bateko maila berreskuratzen duen. Ba, nik uste gainen momentik honen txuenean mina hartu zuela, eta hori beti mine egiten duen gauza izaten da, ez bakarrik lesioa izan delako, baizik eta sensazioak ere galdu egiten diralako, ez, baina oin berriro ikusten dugu ja jokatzeko moduan dagoela, gauzak ondo egiten,
eta berra aprobetxatzen duen, ez? Aurten konpendentzia handia dauka, eta berarentzako garrantzitsua da gaur zelaian egotea, partida jokatzen hastea, sensazio berriak izatea, ez? Atletiken Valverderekin berritasun handia, sistema edo eskema edo jokamoldea deitu nahi duzuen bezala. 4-3-3, horrela dabil jokatzen Atletik aurre denboraldi honetan Valverderekin, Bezga euskarri bakar, eta aldamenean beste bi jokalari, gaur Zarraga eta Sanzet sartu ditu eta badirudi ligari ekiteko ere Zelaierdiko hirukote horrek aukera handia daukala, berritasun handia Atletiken hori. Bai, aldaketa dago, normalean beste era batean, beste sistema batekin jokatzen zuen, gaur ikusten ari gana da Sanzetek egiten duena da, Ibiaia bigarren aurrelari da bezala, Realak egiten duen joko horri begiratuta baita ere taldea beste era batean jokatzen, iruditzen zait. Aukera Iñaki Williams area barruan eta baloia kanpora, kornerra izango da. Partiduko lehenengo aukera, 7. minutuan, Atletikek izan du, ondo presioan zurigorriak, horren ondorioz baloia galdu egin du Realak, eta gola gertu izan dute lehoiek, hor da. Bai, jokaldi ona, batez ere presioak eman dion aukera hori, ez? Zarragak egiten du pixka eta aurrerago, Sanzeti eta Raúl Garziari lagunduz, iruditzen zait presioan bat egiten nahi diala. Baloia area barruan, Bilianek errematatu nahi zuen, jaioa da Gasteiztarra horrelako jokaldietan, baina ezin izan du burukada argirik egin. Oso ondo Bezga, baloia atzera, Takekubo bizi, baita Gerai Alvarez ere baloia kanpora bidali du Barakaldoko atzelariak. Etxean diardu Gerai Alvarezek, Barakaldoko data. Atletiken lehen aukera horretan, hortxe ikusten da baita ere, ez da aldaketa Valverderekin dagoen aldaketa eta agian Marcelinorekin asko eskatzen zuten Iñaki Williamsekin, egalektik jokatzeko aukera hori eta aurrekaldean erreferentzi bezala Raúl García bera edo Villa Libre bezalako aurrelari bate jartzea, ez da, Williamsek ematen duen askartasun hori aprobetxatzeko. Gogora dezagun, Realak gaur goizean aurre denboraldiko azken partidua jokatu duela Euskal Herria txapelonen aurretik, Zubietan jokatu du Eibarren aurka, 1-2 galdu dute txuri-urdinek. Mohamed Ali Xok egin du Realaren gola, aurten Realak egin duen fitxaketetako bat, 18 urte, Frantziarra, ezkertia, jokalari trebea eta zorrotza, orain arte nahikoa makal ibili da aurre denboraldian, baina gaur txukun ibili da Juanan eta gainera gola berak egin du, naiz eta Realak galdu egin duen partidua. Bai, azkenean ikusi behar da baita ere ze talde atera duen, ikusi baita ere zertarako behar zuen. Golak egitea garrantzitsua da, baina olako gol jokalarientzako ondik eta garrantzitsuago. Erne, aukera Berenguer, area barruan sartuko da, Raúl Garziak eskatu dio baloia, jaurti eta kanpora! Ondo Alex Berenguer, baina azken jaurtiketan ez du asmatu indarra handirik gabe, eta zertxo baita esbideratuta joan zaio Zutoño notik baloia. Zaite Atletiko beto sartuta dagoela partiduan, batez ere presio lanari ondo egiten diote. Hori ikusten dugu, itxura era marrazkia ez, goian Sanzet eta Raúl García ipinita, beste hiruko bat ditute Berenguer, Zarraga eta Iñaki Williamsek. Presio hori, baloia atzetikan jokatuta ateratzen du Realak eta presio horrek, baloia ematen du. Falta orain Realaren alde. Juananek dioen bezala, badirudi biziago ekin diola partiduari. Atletikek orda Imanol aginduak ematen, badauka zer zuzendua, oraingoz apal, baita bil Reala. Takekubo jausi eginda, falta egin diotelako jakina. Gorosabelek jarriko du baloia jokoan, Brais Mendez, berriz ere Gorosabel, eskuin aldean Takekubo. Japoniarrak galdu egin du baloia, Berenguer. Jurik ez du asmatu pasean, Ilarramendi. Takekubo, alboko sakea. Juanan, Ilarramendia aipatu dut, oso garrantzitsua izan daiteke denboraldi honetan Ilarramendi. Ez dakit bere garai bateko maila berreskura dezakeen, baina bai behintzat maila hortara gerturatzen bada, Realak eta Imanolek izugarri eskertuko du. Bai, igual izango da fitxaketarik onena, ez? Igual Realarentzako zergatikan jokalari garrantzua eta baloia irteera horretan, oso baloi gutxi galtzen duelako, beti baloi ona aukeratzen du, iruditzen zait bere maila
garbi erakutsi zuela. Erne, oso jokaldi polita egin du Realak, Barrenetxeak erdiratu. Oso ondo moztu du Mikel Besgak, horretan jaioa da Gasteiztarra. Urrundu, Ander Lekuek. Falta orain Atletiken alde. Esan, Juanan. Ez pixka bat lehengoakin jarraitu ez, hilarra garrantzitsua izango da taldearentzako, ez, ondo balima dago fisikoki batez ere ondo sensazioa berreskuratze balima ditu. Oso jokalari ona da, teknikoki oso ona da, baloi gutxi galtzen duelako, eta Realak egiten duen joko hortarako, nik uste jokalari aproposa izan liteke, ez? Baloia ezkerraldea, handa Juri Bertxitxe, Zarauztarrak Bibiani eman dio, Gasteiztarrak Iñaki Williamsi, Iruñan azitako mutila naiz eta Bilbon jaio, ondo Raul García, hor da Oier Zarraga, Getxoztarrak erdiratu, ederto, urrundu du Gorosabelek. Jurik moztu, atzera Mikel Besgak, Gerai Alvarez, Dani Bibian, Gasteiztarrak atzera, Ander Iruarrizagari, Iru. Haze aukera etorri zaion, Iruri, 23 urte, 24 betetzear, Laister, egun gutxi barru. Bilbao Atletiken urte asko eman ditu Igorreztarrak. Eta Unai Simon eta Julen Agirrezabala mina hartuta daudenez, gaur hasieratik jokatzeko aukera du Euskal Herria txapela partidu honetan. Eta nor daki, ligari ere agian berak ekingo dio, naiz eta Unai Simon ondo entrenatzen dabilen eta ondo bidean ligako lehenengo partidua berak jokatu beharko lukeen Unai Simonek, baina hori agian une honetan askotxo esatea da, itxaron egin beharko da, baina ez dauka itxura txarra. Oso erritmo bizian ari baita entrenatzen azken egunotan, atezain Gasteiztarra. Atzera Brais Mendez. Hor da Galiziarra, Carlos Fernández. Falta egin diote Andaluziarrari, eta Carlos Fernández eta zere gauza bera esan dezakegu, ezta? Ilarramendiren antzera, min hartuta denbora luzean, eta oso jokalari garrantzitsua aurrealde horretan Realarentzat, ondo egon ezkero. Bai, honek ere hilabete batzuk egin ditu zelaitik kanpo, ez? Eta etorri zanean erakutsi zunera berriro ere berreskuratze bali madu, ba ondo etorriko zaio, ez, Realari. Ez amaikakoan bakarri baiz eta rekambioa bezala ere bai, talde hobea egiten duela, ez? Lankidei eskatuko diegu, mesedez, giroaren audioa, giroa zertxo bait jaisteko, izugarri entzuten dugu eta zeharo deserosoa da. Alkarri entzuteko ere arazoak dauzkagu, Juananek eta biok. Hor da Gorosabel, Gorosabelek Lenormani. Lenormanek berriz ere eskuinaldera. Gorosabel ondo, izkin egin dio Raul Gartziari. Ilarramendi atzera etorrita, Mutrikuarrak Zubeldiari eman dio, Zubeldiak luze. Hemen da Diego Rico, eutxi egin dio baloiari, alboko sakea Realaren alde. Atletikzaleak aserre, amane, baina hori adierazi du epaileak. Protestaka ari direa, baina epaiak esaten duenari kasu egin behar. Bai, badirudi zale askok bat egin dutela Erne, Realarentzat aukera, ez da iritsi. Mikel Merino ateko sakea Atletiken dako, nioen bezala. Badirudi zale askok bat egin dutela. Kike Zurutuza, Euskal Herria Kirola elkarteko kideak egun hauetan azpimarratu duenarekin alegia, hau partidu ofizialtzat hartu beharko genukela, Euskal Herriko lehiaketei zilegitasuna eta indarra eta sinesgarritasuna eman behar diegula, eta pausoetako bat horixe dela, Euskal Herria txapeloni daukan garrantzia ematea, eta zaleak sutsu ari dira orain arte, amane. Bai, eta sarrera ikustea besterik ez dago, lehen ere esan dugu, 3 laurdenak behintzat beteta daudela, aulki gutxi ikusten dira utxik, eta batez ere hori, daukaten gogoa, horrelako partida bat ikusteko, ikusmina badago derbi bat delako, Atletik eta Realaren arteko derbi hori, eta nik ustera esango nuke euren taldeen artean ere bai, kluben artean ere bai, garrantzi edo berezia badela gaurko partida, eta lagun arteko bat baino gehiago badela.
eske Atletik zaleak epaileak ez du adierazi. Hor da Oian Sanzet, iruindarrak atzera. Anderlekuek pasean utxe egin du Diego Rico, metroak dauzka aurrera jortzeko. Falta nabarmena egin dio Anderlekuek. Txartela ateratzeko moduko falta zen hori, baina epaileak ez du halakorik erabaki. Beste partidu batean, liako partida puntua daunean jokoan orduan ateratzen. Bai, zuk uste, Juanan, azken urteotan ohitura, eta epaile guztiek ez, baina epaile asko ohitura hartu dute lehenengo minutuetan, lehenengo ordu laurden 20 minutuetan, naiz eta txartel hori ateratzeko moduko faltak egin, jokalari batek txartelik ez ateratzeko ohitura, lehenengo minutuak direlako. Bai, hori ematen du, ez, hasierako hori beti barkatzen dela. Arauak ez du hori izaten, baina bueno. Arauak ez du horrelakorik aipatu ere egiten, baina tira. Baina bueno. La partida bizkat moteldu egin da oain, ez? Esan nahi eta hasiera oso indartu hasi du, ritmo handiarekin batez ere Atletikek presioan ritmo handia ipintzen zion, baloi asko lapurtu du, eta Realarik gehiago kostatu zaio, ez? Baina hori ikusten eta hemendik Realak hobeto jokatzen da, laseo jokatzen hasiko dela, bizka gestio egin du Atletik ritmo hori, Realak... Valverdek ere igarri du erritmo falta hori edo jaitsi egin dela eta zutik jarri da aginduak ematen. Aipatu ditugu lehen Realaren fitxaketak eta Atletiken oraingoz fitxaketa bakarra, Gorka Guruzeta itzuli eginda Atletikera, Amorribietan ibili zen iaz. Aurrez beste talde batzuetan ere ibili zen, Sabadellen eta Amorribietan iaz aurreko denboraldian nahiko atxukun ibili eta gero Atletikek itzultzeko aukera eman dio, pozez zoratzen dago Donostiarra eta bere mailaren berri emateko gogoz, baina gaur oraingoz aulkian dago. Hala ere, Amane, zuk aipatu duzu Ernesto Valverde eta Juanan ikuste dut Atletiken fitxaketarek onena aurten bera izan daitekeela, naiz eta inork ez dezala gaizki ulertu, Marcelinok ere sekulako lana egin zuen Atletiken. Bai, iruditzen zait azkenean baten lana ez da itzalean utzi behar Valverde etorri delako, nik usten dut denok eskertu behar dutela Atletiken lan handia egin zuela Marcelinok eta hortikan aurrea berak egin zuen egin beharrekoa eta hori beste entrenatzaile bat, beste mentalidade batekin, beste era bateko jokoarekin, iruditzen zait aber asmatzen duen eta Atletikek orgoia jarritzeko aukera dut. Oso erdirak eta ona Anderlekuek, Gorosabelek ikutu du baloia eta arazorik gabe hartu du Andoni Zubia horrek, ordiziko atezainak. Ander, zure izena oso polita da, baina barkatuko idazu Inigo Lekue da. Barkatu, bai, Ander Lekue, gainera bi aldiz deitu diote Ander Lekue, bai, barkatu. Bai, noski, Inigo Lekue. Eskerrik asko, Amane. Lotxa barik zuzendu okerrak. Bueno, den hori gertatzen zaizki horrelakoak, Ander. Hori da, eta adinean gora egin ezkero konturatuko zara, maizago. Adina utzi alde batera, hobeto. Eta Guruzeta aipatu duzuelen, 13 gol egin zituen iaz Amorribietan eta orain aurre denboraldi aurrean ere minutu batzuk jokatu ditu Valverden esanetara, egia da momentuz aukera askorik ez duela izan daukana erakusteko, baina beste aukera bat da, ez dago zalantzarik eta Atletikek iaz aurrekaldean arazo itzela izan zuen gola egiteko eta errefortzu ona da, ez dago dudarik. Hor da Oian Sanzet, ondo utzi dio baloi hori, azkenean kendu egin diote, Maisu, beti bezala, Mikel Merino, falta Realaren alde. Zion bat egiten Atleti hor goian, Realak arrisko batzuk hartu ditu, hau partida duk arriskoak hartzeko ere balio du, zergatik jokatzeko era hori landu behar dezu, eta ze lan hobea olako partidu baten egitea baino gehiago, ez aurrean daukazun taldea oso intensia handiko talde bada, presio handi bat egiten duena eta Reala ahalegintzen da bere jokoa egiten. Jokoz kanpo, argi eta garbi, zalantzarik ez du izan marrazainak ez da guk ere, jokoz kanpo zegoen Carlos Fernández. Eta Amane, lehen zugaz berbetan ere bitxikeria baten berri eduki dugu, izan ere Oier Zarraga beti Getxoztarra aipatzen dugu eta hala da, Getxoztarra da, Getxon jaiotakoa, baina uste dut orain zure herrian bizi dela, ezta? Bai, bere ama Mungiakoa da eta aukere ezpanago, ez dudan ezer okerrik esaten, baina Getxon jaiotakoa da, baina Mungian ezitakoa eta nik behintzat Mungialdean ikusten dut.
egunero, así que, bueno, erdi eta erdi esango dugu. Getxostarrak ere asarratu ez daitezen. Tarteka mundiakoa, tarteka Getxostarra dituko diogu Juri Bertxitxeren erdirak eta bikaina. Raul Gartziak ezin errematatu, Inigo Lekue baloiaren bila, bizi Barrenetxea. Eta falta, Atletiken alde falta arriskutsua, ariatik gertu. Ondo defentsan Ander Barrenetxea, baina azkenean falta egin behar izan dio Inigo Lekueri. Hortxe duzue jokaldia errepikatuta. Ondo babestu du hasiera batean Inigo Lekuek, besoak jarrita. Eta marraren ondoan falta aterako du Alex Berengerrek. Barainaingoa hartu du ardura, area baruan Williams, Raul García, Sanzet, Vivian, Gerai eta Besga. Guztiak buruz jaioak, Williams ez beste guztiak esan beharko dugu. Ez da Williamsen doainik onena. Buruz errematatzea. Eta tira, golen batu beste sartu izan du. Ea, zer gertatzen den jokaldi honetan. Beti bezala area barruan sekulako lehia, jokapena hartzeko. Baloia atzera, Besgak ez du ikutu, Juri Bertxitxek hartuko du. Gainean dauka, Brais Mendez. Ilarramendi ere bai, ondo presioan Brais. Jurik eutxi dio eta falta. Gogor, talde biak. Nik uste dut hori egin beharra dagoela, partida benetan hartu beharra dagoela. Atletikek intensia hundi bat ipini dio, gaina kontaktoko partido batean, presio handia egiten du, eta Realak horri aurre egiteko antzekoa egin behar du, ez? Alegin dugu gehiago jokatzen baloia, ohitura hori daukalako, baina benetan partido interesgarria ikusten ari gara. Alex Berengerrek atera du falta, oso ondo ateratako errematea eta gola! Mikel Besgaren gola 22. minutuan, gol erdia Alex Berengerren falta jaurteketa izan da. Hori da hori, ukitua eta baloia ukitu besterik ez du egin behar izan. Mikel Besgak saretara bidaltzeko. Bat eta huts Atletik aurretik. Falta oso ondo aterata dago, ikusten dut Berengerre badakiela nola egin behar diran gauza, nola atera behar diran. Eta ondo aprobetxatu dute, ez? Iruditzen zait alde hortatik Atletik indarra asko dauka, goitik datuzten baloi horietan. Realak aurreko demoraldian erakutzen hori mejoratu behar daukala. Eta hor garbi dagoena, ez? Eta entzuten duzu ez zenolako giroa daukagun hemen, gol horrekin Armaiak ere bera etortzear, giro polita dago eta zaleak pozik Atletiken lehen gol horrekin. Bat eta huts, Lehoiak aurretik, Euskal Herria txapela jantzina dute Valverderen mutilek, Emanolenek ere bai, baina oraingoz zurigorriak dira aurretik. Agian larregi izango litzateke Atletikek merezi zuela esatea, baina aukera bakarrak Atletikenak izan dira orain arte. Jokatu dira 93 minutu hauetatik ikusten dira Atletiken merezi izan duela hori. Ez da izan lehenengo jokaldia, ez da nahi dut falta arriskutsua izan da, baina aurretik non dira pare bat jokaldi beretan arriskutsuak, beste falta bat, Iñaki Williamsen barruraino sartu den jokaldi batean kornerera juntan baloira, ikusten dut hobeto sartu dela Atletik partiduan, ez? Argiago dauka zer egin behar duan, ez hori ematen du, Realari asko kostatzen zaio zelai erdia pasatzea, Reala berean dago, baloia jokatuta ateratzea nahi du, eta horrek, ezinean dago momentu honetan, Atletik oso presio hona egiten du. Gauza asko dago aipatzeko talde bien inguruan, lehiaketa honen inguruan, ez dakit partiduan zehar danak aipatzeko astirik izango dugu, orain Realaren aldeko falta, Mikel Merin hori egindako falta, baina datu garrantzitsuren bat edo beste badago, Erne, baloia sakon Barrenetxeak arazorik ez Ander Iruk. Joanan, ez dakigu, guk behintzat ez dakigu, harrigarria da, gaur goizean Alex Remiro gehigarren aurka ez du jokatu, Arana hirugarren taldeko atezainak jokatu du, eta gaur orain atxaldean gauean ere ez dago Barakaldo, Alex Remiro, ez amaikakoan, ez aulkian. Hori harrigarria da, ez dakigu, agian azken orduan gaixotu egingo zen edo minen bat hartuko zuen, baina harrigarria bintzat bada, ze teorian bera da atezain titula. Zerbait gertatuan seinale da, ez? Iruditzen zait alde hortatik goizean ez jokatea eta goinean ez egotea, zerbait gertatuko zen, espero ezagun gauza hundirik ez izatea.
Eta bueno, aukera bat, zubi horrentzako baita ere. Take Kubok orain min hartu du, badirudi jokatzeko moduan dela japoniarra. Eta Atletiken noski ere aipatzekoa da. Unai Simon eta Julen Agirrezabala ez daude, biak goi mailako atezainak, Unai Simon titularra ustez behintzat. Agirrezabala ordezkoa, baina maila nahikoa dauka lehen mailan titular izateko ere errenteriarrak, biek min hartu zuten eta orainara Ander Iruri aukera nork esan behar zion 23 urte, 24 urte betetzear, eta Aitor Iru Atletikeko atezain izandakoaren osaba, Erne Takekubo orain egalean oso ondo, aurrera egin nahi du japoniarrak area hartzean, Ederto Gerai kornerra bidali du baloia. Sendo Atletikeko atzelaria. Nioen nork esan behar zion Ander Iruri, Aitor Iruren ilobari, eta edo Patxi Iruren iloba, Patxi Iru izan zen Atletiken jokatu zuena, Atletikeko atezain izan zena, Ander Iruren osaba, eta Ander Iruren aita, Aitor Iru, Atletikeko atezainen entrenatzailea. Atletikekin bera zigorreztarrak lotura handia izan du beti, eta orain titular hemen. Lengoan Ingalaterran Newcastleen aurka ere bai, atera du Takekubok kornerra, ondo Juri Bertxitxe buruz, Erne, Raul Gartzia, Alex Berengerrek atera du baloia, eta falta Atletiken alde. Futbolean horrelakoa gertatzen dira, Juanan, eta gero aukerak baliatzen jakitea, hortxe dago gakoa, 23 urte, 24 urte dauzka dagoeneko Ander Iruk, aukera hau etorri zaio, ez dakigu ligari ekiteko moduan izango den Unai Simon edo ez, baina hortxe dauka aukera. Azkenean aukerak etortzen dira, aprobetxatu behar dira, ez? Olako talde batean gainera Atleti Realak olako talde batean aukera horiek aprobetxatu eta gero jarraipen bat izaten da, ez? Azkenean nik uste dut jokalik egienak atezainak tartean sartuta hori egin dutela, ez? Aprobetxatu eman duten aukera hori gero aurrera egiteko. Hori da gauzarik garrantzituen, ez? Aukera horiek gutxitan etortzen dira, etorri danean aprobetxatu. Aukera Irurentzat eta Padillarentzat ere bai, Mirandesen aurka bera jokatu zuen hasieratik, beste lagunarteko bat ere jokatu zuen, Mainzen aurka errezkanago, eta honek 19 urte beteko ditu, oraindik ez ditu. Bai, Alex Padilla zarauztarra, gaur aulkian dago, eta pentsatzekoa da bihar jokatuko du Atletikek aurre denboraldiko azken partidua Lezaman Alavesen aurka, bihar goizeko 11etan. Erne, Reala erasoan, baloi sakona Carlos Fernandezek, Juri Katzera Iruri, Iruk zer egiten duen presioan, Takekubo, Erne, ia kendu egin dio baloia, eta Kubok ikutu duenez, eskuarekin hartu du, Iru. Bai, azkenean horre arrisko handia hartu du. Hor baloia datorren bezala, lehengoan ikutu, egal batera bota, eta hor konpon, ez? Hor nahi izan du kontrolatzea, eta arazo handi batean sartu da. Alex Padilla ari ginen, bada bitxikeria bat 18 urteko atezain zarauztarraren inguruan, ama mexikarra dauka, beraz Mexikoko herritartasuna ere badauka, eta Manezuk esan duzun bezala lehengoa Mirandesen aurka hasieratik jokatu zuen, eta Mexikoko hedabidek horren berri eman zuten, izan ere uste dute atezain ona dela, eta etorkizunean Mexikoko selekzioan joka dezakela, beraz horra bitxikeria. Inigo lekuek erdiraketa kaskarra zuzenean kanpora joan da ateko sakea Realaren dako. Eta Juanan, ikus entzule asko zain egongo dira, ezin aipatu gabe utzi, Inigo Martinez min hartuta dago, ez dauka ezer larririk, belaunean dauka min, eta Valverdek nahiago izan du arriskurik ez hartzea, baina denok dakizue ze zorromurru dagoen. Bartzelonak nahi duela, urtebeteko kontratuak eratzen zaio bakarrik, Reala erasoan, gero aipatuko dugu kontu hori, Barrenetxea, erdiraketa ona, Juri Erne zegoen, oraingoz Atletikeko atzelariak bikain dabiltza lan horretan, Brais Mendez, Gorosa beldu aldamenean, Alex Berenguer defentsa lanetan Itzel, alare pasean ez dute elkar ulertu Berengerrek eta Jurik, eta kornerra Realaren alde. Takekubo japoniarrak aterako du kornerra. Taingozki kornerra atera ditu Realak, bat Atletikek.
atera du Kubo, onda, errematea ere, zen txarra Zubeldiarena, baina Atletikeko jokalari baten soinean jodu baloiak eta oraingoz arriskua usatu egin dute zurigorriek. Eskumaldean, Take Kubo, Mikel Merino, ez du ondo jokatu, ez dute elkar ulertu Merinok eta Carlos Fernandezek baloia zuzenean kanpora ateko sakea Atletiken dugu. Orain arteko minutuak ordu erdi honetan Atleti nagusi izan da, ez? Ematen du merezita irabazten ari dela iruditzen zait. Realari gehiago kostatzen zaio, bere jokoarekin oso gutxitan iristen da. Azkeneko jokaldietan ematen du sortzen duela bizka bat arriskua, baita ere Atletiken presio hori bizka bat jetxi eginda. Eta Real hauain hobeto sentitzen dela iruditzen zait, ez? Ikusiko dugu amendik aurrera berko daukera sortzen dituina da ez, baina orain artekoa Atleti hobea izan da. Dani Bibian, Inigo Martinez eta hasi gara Juanan. Bai, Inigo nik usten dute taldearentzako oso jokalari garrantzitsua dela. Ez bere jokoaretik bakarri, baizik eta berak sortzen duen lasaitasun hori taldeare, berak nagusi da momentu honetan taldean, iruditzen zaite izen propio badala, ez, Atletiken dituna azkeneko denboraldia oso ona egin du, Felizian dago, iruditzen zaite meritu handiak egin ditu aukeratu, eta espaldi badu jarraitzen, iruditzen zaite Atletikentzako baja garrantzitsua izango dela, ez, iruditzen zaite momentu horretan nahiz eta ikusten dugu, Bibian hemen dago, Ierai ondo dago, ematen dudana ondo beteta daukatela hor, baina Inigok ematen duen lasaitasun hori, nik uste dut aurreko denboraldian garbi erakutsi zuela, ez? Buruz ikutu du baloia Iñaki Williamsek, borrokan Oier Zarraga eta Diego Rico, ondo Realeko atzelaria, baina baloia kanpora joan zaio, alboko sakea, aterako du Atletikek, hor da Inigo lekue. Williamsi eman aizien oso zaila zen hori kontrolatzea, Erne, ondo zuri aurre, Erne zegoen, ordiziarra. Hor zagantza izan du Lenormanek pentsatzen zuen zubi aurre aterako zela, ez da atera, eta gero, bueno, bigarrengoan hartu da. Take Kubo, atzera baloia. Realak jakina ez diouko egingo bere jokamoldeari. Baloia bideletik, atzetik ateratzen saiatzen da. Talde txuri urdina. Orain ondo saiestu dute Atletiken presioa, pase sakona Mikel Merino Kander Barrenetxeari, bizkorra da Donostiarra, baina ez hainbeste, jakina. Kander Iruk, Dani Bibiani. Egia da Inigo Martinezek alde eginezkero zuloa handi xamarra izango litzatekeela, baina hori ere aipatu beharra dago, bi erdiko atzelari handi, goi mailako edukiko lituzke alare Atletikek, Gerai eta Dani Bibian, eta gero Paredes, Aitor Paredes, Bilbotar gaztea ere hortxe dago, hori ere oso ona datorrena, ikusko dugu gero ze ibilbide egiten duen goi mailako futbolean, baina lezaman itxaropen handia daukate berarengan, baina jakina, Inigo Martinez ordezkatzea oso zaila da. Ilarramendia aipatu duzuenean lehen, edo Carlos Fernández edo Barrene, hainbeste denboraren ostean bueltan daudela, eta hori epai direla berri onak eta fitxaje onak esan daiteke, ez da askotan fijatzen garela hori fitxaketetan, eta dagoenari beharrezko garrantzia eman gabe, eta kasu honetan ere aurre kanpainan Atletiken hauteskundeak egon zirenean, hori aipatzen zuten Inigoren kontratu berritzea izan zitekeela bomba honena edo fitxaje honena, eta orain ere horrela daude kontuak, ezta? Albiste honena, hori litzateke. Realak jokaldi polita egin du, baina kanpora joan da baloia azkenean hala ere, arrazoi osoa daukazu, nik uste dut Atletik zale guztiak bat etorriko direla horretan, fitxaketarik honena hori izango litzatekeela, Inigo Martinezek kontratua berritzea. Orain zaila dirudi, hori gertatuko denik, baina batek daki. Jokaldi polita egin du Realak, lehenengoz ikusi dugu baloia euren gustora, euren erara mugitzen txuri urdinak. Pixka bat presioa ia segundotxoa berandu iristen delako, ez, batez ere 25 minutu iristeragoaz, eta 25 minutu horietan Atletikek ritmo handian jokatu duela, presioa handia eta intentzio handia ipini diola
bere jokoari, batez ere baloia ez daukanean taldeak oso ondo presionatzen du, oso ondo jotzen zaio Realari horren bila, eta oain pixka berando iristen da eta Realak askatasun gehiago dauka baloia jokatzeko, ez? Eta hemendik aurrea igual baita ere horratzetik erreso aterako dira. Dani Bibianek bikain eman dio baloia Oian Sanzeti, hor da Mendillorrekoa, Iruñako Mendillorri auzoko mutila. Gero aipatuko dugu ere bere kokapena, orain Balberderekin hori ere berritasuna baita. Oier Zarraga, Mikel Besgak ezkerraldera Juriri. Ea Zarauztarrak zer egiten duen, jokoz kanpo eskatu dute txuri urdinek, Marrazainak ez du bandera txorik altxatu Sanzet, jaurte kanpora. Denborari galdu gabe, saiatu da jaurtitzen, eta ez du asmatu. Nik uste botetxoa egin diola, eskubira tokatu zaio, eta botetxo horrekin nik uste nahastu indela baita ere, ez? Eta azken oso gaizki jo du eta kanpora junda. Jokaldia ondo landuta, pazientziakin, gauzak ondo eginez, Iñaki Williamsek marko bat egiten du, baloiona jasotzen du, pixkat lerroa etzegon ondoko kokatuta, eta hortekan aurrea aukera bat izan du, ez? Aukera bat, baloi arriskutsua bat ez arean, ez? Gero hortik eta izan dako eskarra. Mikel Merino aurrera Barrenetxeak buruz ikutu du, baina aurretzegoen taldekiderik. Realaren jokamoldeaz sistemaz zer esan dezakegu Juanan, ze denboraldi honetan pare bat jokamolde gutxienez erabili ditu, 4-3-2koa, 4-4-2koa erronbo erara ere bai gaur ematen du Erne, Carlos Fernández, falta eske Donostiarrak, aserre Carlos Fernández, oso aserre gainera, baina epailaren ustez hor ez da ezertxo ere gertatu. Mikel Merino, presioan ondo Raúl García, hala ere Realak berreskuratu du baloia, Ander Barrenetxea, Donostiarrak berak egin ohi duen erara zorrotz aurrera egin nahi zuen, Mikel Merino hori ematea erabaki du Brais Mendezek Ilarramendiri, Zubeldia, Azkoitiarrak eskuinaldera Gorosabeli, Donostiarrak take kubori, hor da Carlos Fernández, Atletikek moztu, ez du asmatu Unai Besgak, baloia zuzenean kanpora, esan Jonan. Bai, ez pixka bat, Reala nagusiago bezala, ez? Ikusten dugula, azkeniko minutan logikoa da, Atletik pixka bat jetxi egin du, bere presio hori, eta hori Realak lasetasun gehiagokin, hobeto mugitzen du, ez? Diego Rico, atzera Espainiarrak, Ilarramendi, Lenormand, eta Frantziarrak zer egiten duen, Ederto gainditu du presioa Lenormandek, Brais Mendezek orain Carlos Fernándezi eman nahi dio. Ezin moztu Braisek, Ilarramendik bai ostera, Mikel Merino, Iruindarrak motzean take kubori, Japoniarrak Braisi eman dio, Ormarena egin dute, epaileak ez du faltarik adierazi, kontraeraso antolatu nahi du talde zurigorriak, argi, bi jokalarik min hartu dute, take kubok, eta bestea ez dakit zein den, Atletikeko jokalaria. Zein dut antzeman hemendik, Bibian izan daiteke. Bibian, bai. Barrutik sartzerako ordoan ez da erreza izaten, hor jende asko dagoelako, hor pilatzen dira gehienak, barruko hori istea da oso garrantzitsua. Hor, Bibian, hor min hartzeko gainera erori zaio. Hori oso arriskutsua da, oso arriskutsua da, eta begira, oraindik ere mina dauka. Ander lekueri ere bihurritu dio, take kubok belauna, baina ez dirudi berriro Ander leku esan dut, ezta? Baina ez dizu berriro esango, azkenan txartzat hartuko dozuta. Inigo lekue. Izan ere Ander hain izen polita da. Horixe ba, esan zu, zeure izena da nesoa. Inigo lekue. Bibian geiki da, oraingoz zelaia utzi egin beharko du. Baina laizter itzuliko da, ez dauka ez errapartekorik Dani Bibianek. Atletik 10ekin, baina diogun bezala. Bai, biak dikoste kanpora. Bai, biek joan beharko lukete ez, bat joan ez gero beste ere bai. Hor da, take kubo, Dani Bibianen ondoan, Atletikeko ordezko jokalariak atzean,
Tartean Luis Bilbao eta Malko Madu Ares gazteak, gero egingo dugu bigarren zatian euren aipamena, agian Valverdek aukera ere emango die, ikusiko dugu. Zelairatu dira biak. Beraz, amaikana jokalarirekin talde biak. Alex Berengerrek ez dakit hor zer egin nahi zuen, oso zaila zen hori, galdu egin du baloia, Ilarramendik aurrera, eta oraingoz joanan, Carlos Fernandezek ezin du, Ez du lekorik aurkitzen, berarentzako ere ez da erresa, Horre denboraldia egiten ari da, horre denboraldi hori aurrera dijoa, gondo dijoa, ez dauka arazorik belaunarekin, da nik uste hori dala gauzarik garrantzituna, ez? Gero poliki, beste gauza batzuk hartuko ditu. Atzera baloia orain, Raul Gartzia protestan, ondo moztu du Inigo Lekuek, Williams, Mikel Besga, berriro ere Lekue, presioaren ondorioz aurrera bota behar izan du baloia, gehiegi pentsatu barik, begiratu barik eta Realak berreskuratu du. Zubeldia, Azkoitiarrak zer egiten duen. Gorosabeli eman dio, badoa presioa. Presiora Alex Berenguer. Bertxitxek babestu, alboko sakea Atletik endako da. Baloia luze. Mikel Merinok berreskuratu du Realaren dako. Ederto Oian Sanzet. Mendillorrekoari falta egin diote, aserretu eginda gainera. Keinua egin du, keinu bizia, baina azkenean zalapartarik ez. Talde bietako jokalarien artean. Hemen da jokaldia. Raul Gartziari emandako kolpetxoa. Eta hemen Oian Sanzeti egindako falta Brais Mendezekin aserretu da Oian. Juri Bertxitxe. Gutxi ikusi dugu jokoan, Zaitan sartu da. Egia esan, goiku jokalariak, nik uste dut, Sanzet, Raul García, Berenguer, Iñaki Williams hori gehiago ikusi ditugu, presio hor goian egin dutelako eta baloia hor goian jokatu dalako, Atzeko gutxiago ikusi ditugu. Lenormanek egindako falta. Lehen zatia bukatzeko zorian da, 42. minutuan daude, 43. bidean. Haserre Lenorman taldekideekin. Zárraga, ondiakoak eskumaldera Inigo Lekueri, ea zer egiten duen Lekuek. Atzera, Erne, Oier Zárraga min hartuta. Oier Zárraga lurrean etzanda dago min hartuta. Epaileak ez du jokorik moztu, Atletikeko jokalariek zer egiten duten, kanpora bota du Mikel Besgak. Epaileari azalpen eske Oier Zárraga, Bibian ere bai. Ez dauka ezer larririk, jeiki da, baina min hartu du. Carlos Fernandezi azalpen eske Oier Zárraga. Horda Gerai, Alex Berenguer, Atzera Jurik, Dani Bibian. Garai bateko herriko atzelarien itxura dauka Dani Bibian. Gero batean izate zen aurpegira begiratuta zori zentrala. Hor da Berenguer Atletik erasoan, erdiraketa, ondo. Zubeldia, baita, zubi aurre ere. Berriz ere erdiraketa bikaina Berengerrek, baina oraingo honetan ezin taldekideren batek errematatu. Zazpi erdiraketa egin ditu Ariara Atletikek, lau Realak. Oier Zárraga. Jaurti egingo du, ez da txarra, eta kornerra. Ondo. Zubi aurre, ondo kokatuta zegoen Ordiziarra. Ukabilak sartu, eta baloia desbideratu egin du, baina saiatu da Zárraga. Baina Atleti ondo berriro ere presioan askar hartuta baloia, eta Jaurtikita oso ona, Erne Williams eta falta, Williamsek egindako falta adirazi du epaileak. Titik jaurtitzen oso abila da, Oier Zárraga. Ez ustezkoan hartzen ditu normalean, eta ikusi dugu baten baino gehiagotan horrelako jaurtiketak egiten. Konfiantza hartzea besterik ez zaio falta, baina ari da apurka.
Bigarren zatian aipatuko dugu Oier Zarragari hedabide baten aste honetan egin dioten elkarrizketa, oso elkarrizketa sakona eta interesgarria. Baina lehen zatia bukatzear da eta Jaramon horri egingo diogu partiduari oraingoz. Ez dugu uste epaileak gehiegi luzatuko duenik, 45. minutua bete da. Minutu bat luzatuko du. Nien ez konturatu, baina Joanan zuk didazu eta egia da, minutu bat adierazi du laugarren epaileak. Beraz, 46. joango gara. Ondo, Zubeldia. Mikel Merino. Ederto Barrenetxeari, metroak dauzka Donostiarrak, aurrean du, Inigo Lekue. Ander Barrenetxeak zer egiten duen area barruan sartu da, erdiratu. Baina ez zegoen taldekiderik, Juri Bertxitxe. Erne, baloia galtzeko zorian, akats handi xamarra egin du hor zarauztarrak, Zubeldiak berreskuratu oraingoz. Zubeldia, sendo, bikain, atzealde horretan. Badoa Sanzet, baina epailearen iritziz baloia eskuarekin kontrolatu du. Bukatu da lehenengo zatia, oraingoz bat eta huts Atletik aurretik, balorazio motza, laburra, Juanan? Iruditzen zait Atletik hobea izan dela, ez? Markagailoa erakusten du irabazten ari dela, eta nik uste merezita irabazten ari dela, ez? Reala baino beto jokatu du, Realare asko kostatu zaio atzetik baloia ondo jokatuta ateratzea, eta hori izan da, zailtasun horiek Atletik egipini dizkio, ez? Presio ona egin duelako, bazekirako nun egon da zer egin, eta hor berreskuratu dituen baloiak arriskutsuak izan dira, ez? Gola, baloi geldi batetik etorri da, hori ere mejoratu beharko du Realak, baina iruditzen zait, orokorrean partidua lehenengo zatia hartze baldin badu, Reala merezita galtzen ari da, beti hobea izan dela, ez? Alex Berengerrek ateratako falta baten ondoren Besgak egin du gola, orain giroaren eguraldiaren berri izango duzue Euskal Telebistan ikusentzuleok, eta 10 minutu barru itzuliko gara hemendik Barakaldoko Lasesarre futbol zelaitik. Orain txarte. Destinamos todo nuestro dividendo a proyectos de interés social en Euskadi. 1.000 millones en 10 años. Cuchabank, desde aquí. And then for my 18th birthday, I went to Bilbao for my first ever game and actually met Monait, got a photo with him. Esan daue beran 18. urte betetxi entzun zala Bilbora,
eta beran ametsa zala zamamesera sartutie, da Muniaine gazata zauen erretrato bat. Orduan gero etor da bertora Muniainek firmeteko beran kamisetie. de estar hace un año empezando en Baskonia a de repente tener que ir al Bilbao Athletic y ahora aquí en Alemania, pues con más ilusión que nunca. Hola, soy Luis Bilbao, tengo 19 años y soy de Berango. Oain dela 3 urte esango bazenean hemen egongo nintzala enun sinistuko, esango nizun burutik jota neola, eta niretzat hau amets bada, honenan artean egotia eta egunero ikasten postasun guztiakin. Kaixo, Alex Padilla naiz, 18 urte dazkat eta zarauztarra naiz. Pues sí, es mi primera pretemporada aquí y pues la estoy viviendo con muchas ganas y mucha ilusión. Además la temporada pasada empecé en el Baskonia a estas alturas y ahora estoy aquí y pues intentando aprender de los mejores dentro de lo que cabe y quedarme con lo mejor de cada uno de ellos.
Hola, soy Aduares, tengo 20 años y soy de Bilbao. Muchos años aquí en Lezama y siempre piensas en el objetivo y ves que cada día está más cerca, y esto para mí ya es como un pequeño paso hacia adelante. Ya falta el último paso, que es el que más ilusión me hace dar. Mi madre es de Bilbao, yo soy del Atleti. transmituko diola berak esan behar duena, ez? Baina egia da, zuk esan duzun bezala, jokalari garrantzitsua da taldearentzat.
Oso garrantzitsua, Mikel Oiartzabal irudietan Andoni Goikoetxea eta Santi Segurola kazetari ezaguna, aipatu du Amanek Andoni Goikoetxea, Atletikeko erdiko atzelari historikoa, leyenda, Juan Larrañagak oso ondo ezagutzen duena. Bai, sufritu genuena, Bai, ondo. Oso tipo jatorra da, iruditzen zait. Zelaian gogorra, kanpoan jatorra. Bai, zue gainera talde bietako jokalariak eta garai hartan bintzat gaur egun ere ematen du oso harreman ona ez dakit, baina txukuna daukatela Realeko eta Atletiko jokalariek eta garai haietan zuek ere halakoa. Bai, ni berrian izan sartu nitzanean eta harreman ona zegoen, Oskariak eta Fariak etentzian alkarrekin baita ere, pixka Donostia aldean egun batzuetan, beste Bilbo aldera beste batzuetan, erdibidean gelditzen ginen, eta nik uste dut hori egondala, harreman hori egondala, ez? Pixka dana nahastu zen eta alde batetik utzi da, ez? Baina nik iruditzen zaitu hain berriro ere, jende gazteak eta harreman gehiago izate dutela, gehienak gazte mailatatik datoztelako jokatzen batekin da bestekin, ez? Da gero selekzioekin egon dira, gazte mailetan jokalari asko alkarrekin, eta nik uste dut harreman ona goten dela, jokalarien artean. Horren adibide partidasi aurretik berotzen ari zirenean Alex Petxarroman ikusi dugu bere taldekide ohiak agurtzera joan dela eta haiekin egonda tartetxo bat solasean aritu dira. Irudietan esan joanan. Ez pizkat horrekin lotuta, gero Nico Williams ere juntatu da beste batzuekin, egon dira, ordu erdi bat egin dute hor, alkarrekin hitz egiten, eta nik uste dut hori gauza da. Hori derrigorrezkoa da, elkarren arteko lan gauza da zelaian gertatzen dena, ez? Galdu irabazi, zure alde egiten duzu beti, eta baina gero hortikan aurrean ikuste harremana badagoen. Lehen esan behar nuen irudietan ikusi dituzuela Atletikeko neskak, eta bide batez esango dugu neskek ere jokatuko dutela Euskal Herria txapela, abuztuaren bukaera aldera izango dira finalerdiak, mutiletan ez bezala, hemen final aurrekoak eta finala daude. Final aurrekoak abuztuaren 28an, finala irailaren 4ean, eta final aurrekoetako bat, Atletikek eta Realak jokatuko dute, bestea Osasunak eta Eibarrek, eta Valverde bere jokalariak atzean dituela, batzuk aurretik ere bai, Juri esate baterako, zelaira sartzen, ea zenbat aldaketa egiten dituen Valverdek egiten badu. Horren zain egon beharko dugu, hortxe duzue Roberto Olabe, Realeko futbol zuzendaria, armailetan, normala dan bezala gaur hemen partidua ikusten, Atletikek oraingoz ez dauka futbol zuzendaririk, Jon Uriarte da Atletikeko presidente berria, eta badakizue, zale askok jakingo dute, hauteskundeetan Carlos Sabina Ibarrolarekin zer gertatu zen, ura zen, mexikarra zen Atletikeko kirol CEO-a edo futbol zuzendaria izatekoa, baina bera gaztea zela egindako tweet narrats batzuen ondorioz, iritziz aldatu egin zuen Carlos Uriartek. Momentuz aldaketarik ez, Atletiken ikusiko dugu Imanolek aldaketarik egin duen, hortxe ari dira, bat adierazten. Jon Uriarte da Atletikeko presidente berria, eta lehengo presidentea irudietan Elizegi. Hemen da, Lasesarren. Paredes atera da eta jera ikutzi du zelaian. Aitor Paredes, Jeraien ordez. Aldaketa beraz Atletiken, Aitor Paredes, 22 urte, bilbotarra, lehen esan dugu itxaropen handia daukate berarengan lezaman, zurrumurruak badaude, Joseba Etxeberriak Mirandesera eroa nahi duela lagata, baina ikusi behar dugu. Gainera, Inigo Martinezekin gertatzen denak ere zerikusi handia izango du erabaki horretan. Bigarren zatia hasteko zorian, Realean ez dirudi aldaketarik dagoenik, Atletiken bakarra, Paredes Jerairen ordez, hor da Take Kubo, Realak golaren bila jo behar du, gogoratu markagailuan atzetik doala talde txuri urdina. Atletik egostera, aldea onditzeko ahalegina egingo du jakina. Handa presioan Iñaki Williams.
Carlos Fernández. Atzera Diego Ricok. Lenormand. Zubeldia Kondo Kubori. Ederto jokatu dute Donostiarrek orain, presioa gainditu aukera so dezakete, baina hori ezin da egin Juanan. Zailena egin eta gero, errezenean utxe egin du Diego Ricok. Horre errezazekoa, nik uste pase errezazela. Eta oin ematen du, asmatzen duela, ez, gauza batzuk aldatu, azkeneko jokaldi honetan ikusi diguna da, kubo beti galetik ikusi lehen zatian, gureatik zorruti aulki inguruan egon delako, baina oin barura sartzen du, ez, nik uste dut horrek aldaketa bat egiten duela, baloi irteera horri, ez, eta oin ikusi digun irteera horretan funtzionatu dio, ez. Ondo moztu du Oiartzarragak, horra atake kubo. Luze, ederto Mikel Merinok Barrenetxeari, baloi eske, eskuinaldean Gorosabel, harrigarria aurrean egotea, eskuin atzelaria, ez du asmatu pasean orain, Carlos Fernándezek, ez da bere egunik onena izaten ari, Andaluziarra. Bigarrengo minutuan, bigarrengo aldiz iristen dela inguru horietara, ikusi du Atletikek zer egiten dio, da Realak beste gauza batzuk egiten ari da, errestasun gehiagokin ateratzen da, iruditzen zait partio aldatu egingo dela, alde hortatik. Oian Sanzet iristen den, ez da iritsi. Realak berreskuratu du baloia, Ander Barrenetxea, Donostiar gaztea Zorrotz, takekugu baloiaren zain, handa Japoniarra, gainean du Juni Bertxitxe, Gorosabel laguntzeko gertu, hala ere, baruduntze egitea erabaki du, Carlos Fernandezen buruka da, aukera zuen Realak, etzen aukera txarra, ez du asmatu burukadan Carlos Fernandezek. Zerrematek eskarra egin du. Atletik jokalari bat jodu, baina ez zijoan atera. Baina, hirugarrengo aldia, berriro ondo aterata, Barrenerek barura egiten duain, aldatu egin du, Imanolek ikusi du Atletik nola presionatzen duen, beste puntotxoa sartu dio. Realak bera da presioan, eta Iñaki Williams esarretu egin da, Diego Rikorekin. Zergatik, gertatu den hor bi jokalarien artean. Iñigo Lekue. Guriri eman dio baloia. Oian Sanzetek ezkerraldera, Alex Berengerri, Madua, Zorrotz, Barreñengoa, Mendillorrikoa, Oian Sanzet saiatu da, berriz ere Berengerrekin jokatzen, Realak moztu, Mikel Besga, Gasteiztarrak gainean zituen Realeko 3 jokalari, baina Oiartzarragak berreskuratu du, Dani Bibian, Gorda Lekue, Williamsi, eman ordez, gibelera egin du, Bibianek 3. Luze astinduko du baloia, Sanzetek buruz, ondo Berenger, horpo zikutu du Raul Garziak, ez da heldu, Iñaki Williams, lehen aipatu dugu Juanan Oian Sanzet, eta hori ere aipatzekoa da, Erner Raul Garziak min hartu du, argi, ez dauka itxura honik, ez utzi egingo du. Utzi egingo du zelaia, eta... Ez da horrezkatzerik garen orain. Arraro izan da, ez? Nola gertatu zaion, ez ikusti hola kontakturik ez da egon, ikusten dute igual giharretako arazoren badaukala, edo aurreko jokaldi batean golpe bat hartu, edo... Iruditu zait bikietara eraman duela. Eskuin orkatila edo bai bikia, baina bai. Bikia gehiago dela, orkatilan gainetik da, eta hola hain bapatean, jesartzeko lurrean eta aldaketa eskatzeko, itxura ez da agian larria izango, baina argi. Nico Williams aterako da. Horpo zikutu du baloia. Egia da horpo zikutu eta gero orkinu txiki bat egin du. Baina nik usten dut lehenagotik, berak baloia jotzen duen bezala, jotzen du ez du nahi hartzea, eta horretik zerbait nabaritu du. Horregatik joko zuela horrela baloia, ez dugu handi barik. Hor da, Nico Williams. Williams tarbiak
zelaian horren bestez. Garziaren ordez. Eta txalo zaparra da, hemen Lasasarren. Orain, jakina Iñaki Williams erdian jokatu du Valverdek, eta egalean Nico Williams. Naia zegoen tokira joango da Nico. Ondo Oian Sanzet. Luze Mikel Besgak. Nico Williamsi helduko ote da garaiz. Heldu da. Aukera sor dezake Atletikek, area barruan da. Williams. Rikok babestu, presioan Oier Zarraga, ondo, Reala, Mikel Merino, Samurra Mikel Merino hori baloiak entzea. Rikok urrundu, Ederto, Dani Bian, Batxadaz, atzera Aitor Paredesi. Igotarrak, motzean Besgari, itzuli Besgak. Ezkerraldean Juri, Zarauztarrak zer egiten duen. Ondo Jan Sanzeti, Mendillorrikoak, Daniengoari, Alex Berengerri. Iñaki Williamsi eman dio, Ederto Lenorman, eta Iñaki Williamsek egindako falta, ondo epailea. Falta egin du Williamsek, hasieran jarraitzen utzi du epaileak, baina gero baloia galdu duen ez Realak, eten egin du jokoa. Juanan aipatu dut Oian Sanzet hori ere berritasuna, zelai erdian jokatzen ari da denboraldi aurre honetan, iaz Marcelinok aurrealdean erabiltzen zuen, 4-4-2ko horretan aurrelarietako bat zen, txukun ibili zen gainera, baina aurten atzerago kokatu du Valverdek, esan beharra dago, urterik gehienetan, bai Osasunako arrobian ibili zanean eta bai Atletikeko arrobian ibili den urteetan ere, batez ere zelai erdian, hortxe zelai erditik aurrera xeago beti hortxe jokatu duela. Muntardi lanak egiteko, lotura hori emateko, ez? Berak hori badaki eta gainera bigarrengo lerrotik aterat zartzen denean barruan asko egiten duen jokalari bada, ez? Eta hortarako aprobetxatuko duela. Hasi igual, egon, presioan dagoian egingo du, baina gero zelai erdiari lagunduko duela egituz. Hoi sakona Williamsi, zubi aurre Ederto, horre bizkor, baina barkamena eskatu du Iñaki Williamsek zubi aurreri, eta arazorik ez jokalari bien artean. Hor ikusi du sarrera, Rikori txartela atera dio, Nico Williams egin du sarrera gatikan. Partiduko lehenengo txartela beraz, Diego Rikori. Maten du Realak, bigarren esatian errastasun gehiagoekin ateratzen duela baloia atzetikan, eta pizkat iriki ingo dela partidua, ez? Ikusiko Atletikek zer egiten duen, Atletik oso bat ona egiten duena, baloia atzetik ateratzen duen, luze jotzen du, eta atzelariak eta oso askar zelai erdiraino etortzen dira ia, ez? Eta horrek mostu egiten dudana, txikitu egiten dudana, eta leku txikian jokalari asko dauden lekuan ondo jokatu behar da teknikoki, batez ere. Dani Bibianek jarriko du baloia jokoan. Minutuak aurrera doaz, oraindik asko geratzen da partidua amaitzeko, baina oraingoz Atletik aurretik bat eta huts, esan dezagun Euskal Herria txapelaren 6. ekitaldia dela. Atletikek irabazita dauka Euskal Herria txapela, 2018 urtean Realari bat eta huts irabazita hain zuzen ere. Hurrengo urtean Eibarrek irabazi zuen, 2020an Realak, Osasunari irabazita, eta iaz Osasuna izan zen txapeldun, Reala 3-1 mendean hartuta. Atletiken aldeko kornerra orain. Gogora dezagun 2017ko lehenengo ekitaldian, Alabes eta Atletik ziren aurrez aurre, bina zijoa zela, sekulako zalaparta sortu zen hementxe bertan, Barakaldoko Lasesarren talde bietako jokalarien artean, gainera joanan zuen zenen, bai, oso zatarra ikusi genuena. Eta epaileak partidua bertan bera utzi zuen berazetzen txapeldunen zen. Erne, metroak dauzka orain aurrera, egiteko Gorosabelek, Reala erasoan, Take Kubok eskatu dio baloia, baina... Hori da, zure esan duzuna, ez. Hori oso zaila zen, pasio ona egin da ere, oso zaila zen Kubok errematatzea Atletiko jokalariek ez etorrelako, ez? Nik uste dut, aurrera jarraitu behartzen, itxaron egin behartzen laguntza gehiago. Eukiz, ez? Eukiz eta lortatik Realak aukera onak baloi hobeak jokatzen ari dela, baina ez duela asmatzen, ez? Inguru horretan. Atletik berean jarraitzen du horri, alegintzen ari da, ritmo handi bat sartzen, eta... Baina... Ondo orain Paredes, asarretu eginda Carlos Fernández, falta eske, epaileak ez du adierazi. Oian Sanzet. Baloia
nola edo ala babestu du, min ere hartu du Mendillorrikoak, Iruñako Mendillorri auzoko jokalariak, Aitor Paredes. Luze Iñaki Williamsi. Ezagutzen dugu Iñaki Williamsen abiadura aurre hartu dio Gorosabeli. Eta epaileak uste dut kornerra adierazi duela. Falta adierazi zezakeen, hor bultzakadatxoa eman dio Gorosabelek, hortxe ikusiko dugu. Falta da, ez da joanen. Bai, nire iruditzen. Kornerra baino gehiago falta. Baina horrelakoak ere, azken urteetan gero eta gutxiagotan adierazten dira. Eta nik ez dakit zergatik, hori araua garbia da. Atzetik egindako bultzaka da. Atera du kornerra atletikek, arazorik ez, zuri aurre. Bai, nik usten dut gauza horiek. Oain, ikusten nahi gana, nik uste dut aurreko demoralien batez ere gehiegi ikusi genuena jende lurrean demora asko goten da, ez? Eta lurrera askotan joten da. Ez egin gabe, pixka bat provokatu, iruditzen zait hortatik hori zigorrakin bete behar da, ez? Horrek futbolak irabaziko luke. Txartel horia orain, Oian Sanzeti. Bai, partiduko bigarren txartel horia, lehenengoa Diego Rikok ikusi du, Realeko ezkerratzelariak orain, bigarren txartel horia, Oian Sanzetentzat partiduko bigarren txartel horia esan dugu. Erne, hor nahastu eginda Aitor Paredes, nahastu edo laban egin edo ez dakigu zer gertatu zaio, baina azkenean hiru nagusitu da baloiaz. Hor da Paredes, lasaitasunez, eman dio baloia Berengerri. Zera berriro de Paredesi. Zioan orain Reala. Berriruk aurrera buruzikutu du Zubeldiak. Aitor Paredes. Gorosabel. Aurrera egin nahi du Realeko eskuinatzelariak. Baina ezin gainditu, ez Juri, ez Berenger. Beraz, baloia galdu egin du Andoni Gorosabelek. Realean biharra ikusten dugu. Ez duguna ikusten da, Brais Mendez oso gutxi ikusi dugu jokoan sartzen. Baloiakin oso gutxitan ikusi dugu. Eta da, jokalari bat diferentzio hori markatu behar duen diferentzio horietako bat, ez? Eta behar du jokoan. Igual ondikan ez da egin Realak egiten duen joko horretara, Maradona nahi duen joko horretan ez da sartu. Baina behar du bizka bat bera jokoan sartzea, ez teknikoki jokalari hona delako, eta ara inguru horretan arazoen dira sortzen dugu. Falta Realaren alde, falta argia, Eliar Mendiri egindakoa. Gainera aurre denboraldian txukun ibili da, jokatu dituen minutuetan bere doainen berri eman du, baina gaur arrazoia daukazu, gaur oso gutxi sartu da jokoan eta sartu denetan ez da erabakigarria izaten ere. Ez dakit, lekuagatik edo pixka bat eskubira botata, berak hor Bigon ere hor jokatzen zuen baita ere, iruditzen aldoko dizala berantzako arraro bat, zer gustatzen zaio barrura ateratzea, ezkerrakin gero jaurtiketak eta egiteko, eta ni oso gutxi ikusten nahi, eta hori baita ere esan behar da, batetik presio hon bat egiten nahi dela, defensako lan oso egiten nahi da, eta horrek oztopoak handia ditu, bai batak eta bai besteak, baina besteak ikutuela bera saltzen dira, kubo ikusten dugu, barrene ikusi barrura saltzen, eta orain zailena egin nahi zuen Oier Zarragak, hori arriskutsua da, baloia galdu egin du zelai erdian atletikek, Babo Akubo, Ederto Juri, moztu eta falta. Akubo Juriri egindako falta adierazi du epaileak, beraz ezerrezean geratu da Realaren aukera, baina dena Oier Zarragak galdutako baloi baten ondorioz etorri da. Bai, Juri ondo, beti barrutik ondo itxita, eta baloiaren bila junbizka pesik eta leku hartzera junda, Kubo ikusi itxita zegoela eta derri horrez falta egin behar esan dugu. Eskat aldatu egin da, ez da lehenengo zatiko partidu hori ikusten ez, hori ikusten ari, ez? Atleti nagusi izan da, lehenengo orduen behar ere oso nagusi gainera. Eta bain gehiago gustatzen zaio, ez? Baloia badauka, baina aukerarik ezin zortu. Goko sakea orain Realaren alde, aldaketak egongo dira Realean laizter, jokalari prestatzen ari dira. Gogoratu 6 jokalari bakarrik ekarri dituela Ulkirako Imanolek, jokalari gazte ugari gainera, Sanseko batzuk ere baitartean, ea ba, zeinen alde egiten duen Imanolek. Aurrera jo nahi du Diego Rikok, ezkerraldean zain Mikel Merino. Barrenetxea, barkatu. Mikel Merino atzean dago, hor da Ander Barrenetxea, atzera Mikel Merinori.
Asier Ilarramendi, luze, Andoni Gorosabeli, moztu Juri Bertxitxe. Alex Berenguer, gainean dauka Kubo, aurrera egin nahi du, ez da erabaki ona izan. Ilarramendi, berriz ere Kubo, badoa Japoniarra, arriskutsua da, inguru horietan, Zarragak moztu, Berengerrek berriz ere baloia galdu, Sanzet zaintzeukan, Brais Mendez. Hor da Robin Lenormand, Diego Ricori eman dio baloia, Merino burua jaso, ez du taldekiderik ikusi are inguruan ari baloia bidaltzeko moduan, motzean jokatzea erabaki du. Atzera, Igor Zubeldiari, Azkoitiarrak zer egiten duen, aurrera begiratu, eskuinaldean ikusi du. Brais Mendez erdiraketa ederra, baina Carlos Fernandez zegoen bakarrik errematatzeko eta etzaio ari baloia heldu. Berriz ere Brais Mendez, Realak baloia berreskuratu, txukundi ardu orain Imanolen taldeak. Hor da, Brais Mendez, Galiziarrak Mikel Merino ia, iruindarrak zer egiten duen, ez du pasean asmatu, hala ere Barrenetxeak jasoko du. Gainean Inigo Lekue. Atzean sartuta orain Atletikeko jokalari guztiak, Williams ez beste guztiak. Hor da, Diego Rico, ez du asmatu pasean, Nico Williamsek moztu. Gaiotako mutilak erne, min hartzeko modukoa zen hori, hanka gehiagitxo altxatu duela iruditu zait, Sanzete gehiagitxo altxatu duela eta Lenormandi min emateko modukoa hor dira. Aldaketa bikoitza egingo du Imanolek, Carlos Fernandez aterako da, zelaia utziko du eta bere ordez Karrikaur zelairatuko du Imanolek, hori lehen aldaketa, eta bestea Barrenek ere zelaia utzi du. Eta Robert Navarro. Bere ordez, horixe, Robert Navarro. Hori da. Bi jokalari gazte beraz zelaira, Robert Navarro, Bartzelonan 20 urte, Bartzelonan jaiotako mutila, eta amak eta bigarren minutuan egindako aldaketak dira joanan. Ordu betetxoa jokatu, goizean hori egin du, jokalari, lehenengo taldeko jokalariekin, ordu bete bai jokatu, eta gero bigarrengo taldeko batera, Robert Navarro sartu da, eta Karrikaburu ere bai goizean, eta kasu honetan, Barren eta Carlos Fernandez biak entzun ditu, lesio larri batetik atera, eta berriro minutu batzuei jokatu, eta pizka bat datorren igandea, urrengo asteko igandera, astebukaerako preste ukitzeko denak, ez? Nik uste dut hori logiko da. Carlos Fernandez aipatu duzue eta aurreko batean elkarrizketa batean entzun nion ze berezia izango den berarentzako itzulera hau, ezta? Realera iritsi eta berehala lesionatu zen eta elkarrizketa horretan zioen ez duela aukerarik izan ikusleen presentziarekin jokatzeko, koronavirusak pandemia bete-betean harrapatu zuelako lesio horrek, eta beraz Realearena leporaino beteta ikusten duenean hori bai izango dela polita, ezta? Bai, hola izango da berarentzako, jo, denbora asko da, zuen arri bat. Gainera, mutil lehiakorra da, Bai. Ake Kubo, lehen esan behar nuen, Robert Navarro 20 urteko mutila, Bartzelonan jaiotakoa, Aita Nafarra, Osasunako eta Bartzelonako arrobietan ibili zen, ondoren Monakoko arrobira joan zen, Monakok fitxatu zuen, Bartzelonako arrobian zebilela, eta pare bat urte, Realak fitxatu zuen Monakotik, Sanse eta lehen taldeak artekatu ditu, eta orain badirudi aurten aukera auki dezakela lehen taldean beritzen. Eta bestea, Jon Karrikaburu, falta orain Atletiken alde eta txartela Lenormandi, partiduko 3. txartela. Jon Karrikaburu 19 urte, Elizondokoa, itxaropen handiak daude jarrita berarengan zubietan, oraindik bide luzea du egiteko, doainakoa dauzka, baina diogun bezala ikusi behar. Beste bi aldaketa Atletiken, De Marcos zelairatuko da eta Lekuek berdegunea utziko du eta Iker Muniain bera ere zelairatua 11akora joango da eta Berenguer aterako da lan bikaina egin ostean, partida bikaina jokatu ostean Berenguerrek zelaira utziko du. Balboa Berenguer, Iker Muniain sartuko da haren ordez. Aldeko kapitaina.
De Marcos ere sartu da zelaian, Inigo Lekueren ordez. Erne, baloia galdu egin du De Marcosek, sartu eta berehala. Baina ondo konpondu du Dani Bibianek. Totalen orman txartel hori atera dioren epaileak. Manol aginduak ematen. Alberde jesarrita lasaiago. Minutuak aurrera doaz joanan. Eta Realak ezin du gola aukera garbirik sortu. Ezin du sortu, baloia badauka, lehen zatea baino baloi gehiago iruditzen daukala, baina aukera gutxiago sortu ere bai, ez? Lehenengo zatian ere aukera izan duena da, atezainak erabaki txar bat hartu duenean, hor kubok presioa sortu duenean, baina besterik ez du olako aukera hundirik izan, ez? Eta Atletik ikusten da baita ere, defensako lan ona egiten ari dela, zirrikitu guztiak izten ditu, barrua ondo beteta dauka, egal batean danean baloia beste egalekoa barrura sartzen dira, ez usteko Realari hor barruan jokatzen, eta iruditzen zaite ondo landutako partidua jokatzen ari dela, ez Atletik. Mikel Besga. Zatian ez da aukera garbirik egon. Talde batek ez besteak. Segulako lehia orain baloiaz jabetzeko ederra pasea Karrikabururi, Mikel Merino, Karrikaburu eta Dani Bibian lehian, ondo oraingo ze Karrikaburu eta berakoak kanpora bota du baloia. Lehen Elizondo esan dut, baina berakoa da, Jon Karrikaburu. Elizondoka Patxeko. Hori da, Patxeko da Elizondoka. Jon Patxeko gozagara eta Nafarroa bereko. Hemen berak nona ez, horre borroka bizentralen artean ikusten dut nagusitua gainera, ausartu egin da gainera jortiketa egite. Aukera gozotan, beste gozotan egiteko, baina horrearea inguru horretan ikusi danean, atea aurkitzen, bilatzen izan du, ez da aurkitu, baina borrokatu du bizentralekin. Bai, gainera bazirudien arriskua sortzezakela, orain Atletikek bezala, hor da Oier Zarraga, Erne baloia barrura ezin kontrolatu Nico Williamsek. Etzen Samurra hori kontrolatzen. Irikin zaiko partidua, hobeto. Osatuko dugu. Atzera Paredesek ea baola den. Ona. Ederra pasea Robert Navarrori, aukera sor dezake Realak, Karrikaburu baloiaren zain, Take Kubo ere bai, Brais Mendez kanpora. Realaren aukerarik onena partidu honetan, 79. minutuan etorri da, baina Galiziarrak ez du asmatu jortiketa. Ikusten zen, Merinok egin duen pase zoragarria izan da, lerroa aurreratzen ari zen Atletik eta lekuz kanpo harpatu du, nik uste Robert Navarrok aukera ona aukeratu du, pase egiterako orduan, jokalari onari eta momentu leku honenean gainera, eta nik uste jaurtiketa izan dela kaskarra. Erne, Nico Williamsek baloia galdu. Falta nabarmena egin diote. Txarteleske Dani Bibian. Badauka eta. Txartela ateratzeko modukoa bazen, baina tira. Borrutziko dugu. Partida politagoa gelditu zaigu, ez? Irikiagoa. Dugite zaite bitaldeak oine errezago pasatzen dutela presioa eta ematen du gol gehiago ikusiko ditugula, ematen du. Bilarra Menderi txartel horia. Agustin Barkatu. Iker Muniain. Falta egin diote Atletikeko kapitainari. Ikusi behar, aurten hasieratik kokatzen duen Valverde, gaur behintzat ez du hasieratik kokatu, baina eskema berri honetan ea ba, kokatzen da Iker Muniain. Hor da, kapitaina ezin izan du baloia kontrolatu, Nico Williamsek eman dio pasea, Iñaki Williamsek berreskuratu, berriz ere galdu. Dani Bibian, Berto Gazteztarra. Falta
Ukalondoa sartu dio Diego Rico, Eta txartela. orain bigarren txartel hori. Beraz, 71. minutuan Reala eta hortxe da, lehenengo txartel hori atera dio, ondoren txartel gorria, beraz Reala jokalari bat gutxiagorekin geratuko da. Juana lehenengoa barkatu dio, bigarrena ez. Ez, horre leku hartuta zaukan, gertatzen dana da, pixka bat eskua zabaldu egin duela, eta ebitzen da arpegian jotzen duela. Eta zerrea realzaleen artean, hemen armaietan. Baina berak ere ez du gehiagi protestatu, gainera bazekien hundik zetorren, lehen ere txartel ateratzeko moduko falta egin du, barkatu egin dio epaileak, eta orain nik uste dut bera ere konturatu dela, normala hau ez barkatzen. Ba bai, baina ez den horlako zea ere, Ibianek beskat bere aldetik ipini dio. Atletiken aldeko falta 72. minutuan. Iker Muniainek aterako du. Dena alde du Atletikek Euskal Herria txapela jantzeko, bat eta huts markagailuan aurretik, 19 minutu geratzen dira 80. betetzeko, eta jokalari bat gehiago daukate zuri-gorriek, eta bigarren gola gertu izan du Nico Williamsek, baina baloia kanpora joan zaio zuten minutu. Takit jaurtiketa zen erdiraketa bat izan den, igual jaurtiketa izango zen, baina nola bera nahi asaldu den hor bigarrengo zutonean, ematizun erdiraketa bat bezala zela. Irutu zaite ondo landutako falta bat izan da, estrategiako lana da hori dena. Aldaketa gehiago Realean, orainik ez ditu egin Imanolek, baina gertu dira zelaian sartzeko hainbat jokalari. 3 jokalari daude zai. Iker Muniain, Oian Sanzet, Juri Bertxitxe, Oian Sanzet berriz ere, Iker Muniain, Oier Zarraga, Nico Williams, Zarraga itzuli dio baloia, eskuinaldean de Marcos, Nico Williams, argiguntzio du gazteak, Sanzet, itzule egin zion baloia, baina hori oso zaila zen, gaitza zen gero, zubi aurrek harrapatu du arazorik gabe. Horrekada bat. Juanan, orain lehen aipatu duzuna pikutara, noski Realak 10ekin ere eduki dezake aukera, partidua berdintzeko, baina zaila, esente zailagoa jarri zaio partidua. Bai, asko zailagoa, 11-11aren aurka oso aukera gutxi izan du, baloia bai izaten ari da, Atletik baino baloi gehiago daukala, lehenengo zatien hori irakutsi du datuak, baina oso aukera gutxi sortu du. Karkaburunare egin duen jaurtiketa horretan, ezke aukerare etzan, ezkenean jaurtiketa bat egitea nahi zuen, besterik gabe, ez? Eta alde hortatikan, baina 10ekin ondiketa zailagoa, baina ez dakik zer pasatu da. Gorosabel, ez da txarra, Erne, Robert Navarro area barruan atzera, karrikabururi eman aizion, Brais Mendez, hor da Iaramendi, jaurti, ez da txarra eta kanpora! Ezkerrez egin du jaurtik eta Asier Iaramendik, eta ia, sare barrura bidali du baloia. Begira, 10ekin. Hori da. 10ekin. Aukerari gonenetako 10ekin. Bai, askotan olako gauza gertatzen dira, ez? 11ekin dagoena eta partida irabazten ari dena, oso seguru sentitzen zen 11aren aurka eta hori relajatu inda bizka bat, ez? Baina Realari oso zailak ditzen. Iker Muniain, Oian Sanzetekin jokatu, berriz ere Oian, erdian bakarrik, Zarraga, Bierrek, Oskar de Marcosi eman dio. Bete luzatu zuen kontratua Oskar de Marcosek, Guardiako jokalariak. Oso ondo orain, Williams eman dio baloia, erdiratu Williamsek, Gorosabel bikain. Alegin du da, baina eta Erne, baina falta Gorosabelek Juriri egindakoa. Ordu laurden, 80-garrenera heltzeko, bat eta huts Atletik aurretik. Lehenengo zatian aipatu dut Oier Zarraga eta zeitzen genuela, izan ere elkarrezketa interesgarria eman dio edabide bati,
Gauza asko esaten ditu edo esan ditu elkarrezketa horretan, lehenengo aldaketei egingo diegu Jaramon, epaileak baimena ematen badu. Bai, Jarra kanpora eta Urko González bere tokian. Urko González de Zarate. Hori lehenengo aldaketa eta bigarrena Take Kubo aterako da eta Aranbarri zelairatuka da bere ordez. Aranbarrek ez dakit hori bere karreran sekula gertatu zaion, baina egun batean 2 partidu jokatuko ditu. Goizean Eibarren kontra jokatu du zubietan. Badira batzuek, Urkok ere bai. Urko González de Zaratek ere bai. Robert Navarrok ere bai, Karrikaburuko bai. Atxeden hartu beharko dute bihar. Erne falta Atletiken alde, Karrikaburuk urrundu du buruz. Zarragak berriz ere Muniain itzuli dio baloia, Nico Williams eta Iñaki Williams zain, ederto Jan Sanzeti area barruan da Iruindarra. Iñaki Williamsi eman dio Muniain. Besga. Ezkerraldean bakarrik Nico Williams, area barruan sartu da gaztea. Jokaldia egin buruz-burukoa, errematerik ez dago, Realak urrundu. Mikel Besgak Muniaini, Atletik alegin betean aldea hunditzeko. Hor da Nico Williams. Sanzet, Iñaki, zer egin gote du jaurtik kanpora. Luzea, jokaldia, ondo jokatuta, nik usten dute pazientzia hori izan dutela, azkeneko jokaldi horretan Iñaki Williams etorri zaion baloi horrek oso atzean gelditu da gorputza, baloia oso aurrean da oso atzean gorputza, eta gora alde egin dio, ez? Holako jokaldi batek beste moduko bukaera bat behartzuen, ez? Da iruditzen zait hori garrantzitsua dela. Aranbarri sartu da hegalean jokatzeko, ez? Bera normalean bigarrengo taldean zentral lanak egin ditu orain arte. Baina bai gaur goizean da bai orain tokatzen ari zaio eskubia eskas honetan Sabel pasatzen du ezkerrera, Riko Txarteborrea ikusita gero, Aranbarrek hartzen du eskubiko lekoa, ez? Bi Azkoitiar batera, eskubian Zubeldia eta Aranbarri. Hori esan behar nuen, Aritz Aranbarri, 24 urte. Azkoitiarra ala Azkoitiarra? Azkoitiarra hori da. Bi Azkoitiar hori da. Eta Urko González de Zarate, Gasteiztarra, 21 urte, zelari, erdilari joka dezake, klase handia daukan jokalaria. Atletik baloiaren jabe, Oiartzarragarena ezin aipatu gabe utzi, izan ere, besteak beste esan du, Erne berriz ere Atletik erasoan, ez dut utziko, Oiartzarragarena esaten, seinale ona da hori, aipatu du, aurreko denboraldian Marcelinok agintzen ziona betetzeko, zelaian betetzeko lanak zituela. Berari urtetan lezaman erakutsitakoarekin zerikusirik ez zeukaten gauzak egiteko eskatzen zizkiola Marcelinok, eta jokamolde hortara moldatzea izugarri kostatu zitzaiola, eta beraz konfiantza galdu zuela bere buruarengan. Garbi uzten du elkarrizketa horretan, Marcelino sekulako entrenatzailea dela, ez dela kritika bat Marcelinoarentzat, baizik eta bere buruaz ari dela. Asko kostatu zitzaiola, eta urten ematen duela Valverderen sistema honetan hobeto moldua dituela. Ez gaude dituta jokalari bat horrelako gauzak esaten entzuten, baina interesgarria da, ezta? Bai, beti da. Horbait olakoa ez beti jokoarekin, baizik eta bere beste gauza bat egin lotzeak, eta zera Zarragak, nik Bilbao Athletinen ikusi genituen, partidu asko, berari eman dituguna bigarren mailan eta beti barruti jokatzen ikusi genuen, zelai erdian jokatzen, tartean igual egal batera junta, baina Marcelinokin gehiagotan egalean da jokatzen zuen, eta erabiltzen zuen bat ere berak arlo fizikoan da, nik uste dut ondo jokalari benetan indartua dela, alde hortatik fiziko aldetikan, eta hortarako erabiltzen zuen, igual hor batek mesua eta beste iristen zaiona, eta berak ze ikasi duen hori dana aurrera ematea benetan zaila egin zitzaion, eta horregatik sufrituko zuen horrela. Elkarrizketa horretan ere aipatzen du, izkutatu ere egiten zela zelaian, eta hori jokalari batek hori aitortzea, hori izugarria da, Bai. Azkenean, ustu eginda, esan nahi, barruan eukidun hori dana bota eta asko zela zailago egituko zen, Eta hori jende askorik ez datzea, jokalari askorik ez datzea. Ez du ematen, baina jokalari askola
hor dabil zelaian, amaikakoan ateratzen da, zerbait hor dabil zelaian, baina ez duzu ikusi egiten, ez? Ez du benetako arriskurik hartu nahi, ez da? Ez. Ondo orain Brais Mendez ezkerraldean. Reala jokalari bat gutxi gaurekin dago, baina Atletiken aldea gol batekoa baino ez da, eta argi. Oraindik ere 10 minutu 80garrenerako. Patxada zorain. Jokaldia lasaitasunez atondu nahi dute Imanolen mutilek. Hor da Mikel Merino, motzean Brais Mendezi. Anda Robert Navarro, hau ere jokalari trebea. Baloia hanketan duela Jaioa, Mikel Merinok ez asmatu pasean, hori zinezkoa zen, Navarrorentzat ezin. Baloia harrapatu, ateko sakea Atletiken dako. Bi aldaketa Realean. Gomez, izango da jokalarietako bat eta Ola Sagasti beste. Gorosabel eta Brais irtengo dira, zelaitik. Eta Jonathan Gomez eta Jonander Ola Sagasti. Jonathan Gomez, 18 urteko estatu batuarra, iaz Sansen ibili zen. Sanserako ekarri zuen Olabek, estatu batuetako ligatik, MLS-etik. Eta Jonander Ola Sagasti, 21 urteko Donostiarra, hau ere jokalari ona. Eta aldaketa Atletiken ere bai, Dani García zelairatu da, Oian Sanzetek zelaia utzi du, Villalibre bera ere, aterako da. Txalo zaparra da Asier Villalibrerentzat. Eta Zarragak utzi du zelaia. Eta Ulbari dagoeneko talde bietan. Dani García hortxe da. Esan ezagun aurre denboraldi honetan, Valverdek, behin baino gehiagotan erdiko atzelari ere kokatu duela. Pare bat aldez bai. Erne, Iñaki Williams. Aurrera egin nahi du Williamsek eta kornerra. Kornerra bota du. Jonathan Gomezek estatu batuarrak. Zubi aurre aginduak ematen, Villalibre Atletikeko golegilerik onena. 4 gol egin ditu, denboraldi aurre honetan, eta bada marka. Atera du kornerra Muniainek. Aldaratzea Williamsi, Nico Williams, jaurti, beranduegi jaurti du. Hor da Bibian, Dani García kosondo Nico Williamsi, Juri, baloa laguntzera. Jaurti zuzenean ondo, zuri hor. Arraitzen du Atletikek baloi geldian indartu izaten, ez? Hortatik beti hortikan jodu eta oin ere bai. Estrategiako lana landu egiten da eta hor indar asko. Lagun artekoak izan dira bai, baina zeinin garrantzitsuak izan diren, Asier Villalibrerentzat lagun artekoetan egindako gol horiek, iaz gogoratuko duzue zenbat lesio izan zituen, eta lesio batetik sendatu eta berriro ere lesionatzea, azken denboraldiaren amaieran egin zuen pare bat gol okerrezpanago eta hor berreskuratu zuen berriro ere golaren sena hori, baina tira, zelatza den lesio bat bestearen atzean errenkadan izatea eta golek zelako animo ematen duten. Mikel Merino. Olako jokalari bat entzago gola oso garrantzitsua. Ola Sagasti, hotzean eman dio Aranbarriri, Erne, buruka Mikel Merino ez du asmatu. Bere buruarekin haserre, iruindarra ez da harritzekoa aukera itzela zen eta. Falta orain Atletiken alde. Haserre Oscar de Marcos. Robert Navarrok egindako falta. Valverdek Amane hori ere aipatu zuen ez. Villalibreren hirugarren golaren ostean edo uste dute Alemanian aipatu zuela Valverdek oso garrantzitsua zela.
aurrelariek golak egitea, eta Villalibreek berak ere behartzuela hori konfiantza hori. Oso ondo orain Iker Muniain. Bai, eta seguru denboraldi honetan ikusiko dugula aurrekaldean, gola egiteko ardura horrekin. Gainera ikusi behar, badirudi hasiera batean konfiantza handiagoa zuela hasieratik jokatzeko hor aurrealdean Raúl Gartziaren Valverdek, baina gaur gogora ezagun min hartuta utzi duela zelaia eta ikusiko dugu zer daukan. Kornerra orain Atletiken alde. Poliki partidua badoa, 86. minutuan sartzen. Atleti nagusi da, baina kontu ibili behar du, aurreko jokaldian erakutsi du Realak ere, ondik ez duela partidua galdutatzen man, ez? Eta aukera izan du behin okor. Agarrarek ate erdirak eta horretan jokaldion batean, bukaera txarra eman du. Hor da Juri Bertxitxe, esean ez du asmatu. Alboko sakea Realaren alde, pero falta adirazi du eta txartel horia Juriri. Bultzadakoak orain estutzen, bengala urdin bat ere piztu dute, eta azken animo horiek ematen Realari. Lehen min hartutako jokalari batzuk aipatu ditugu talde batean eta bestean, Atletiken Unai Simon, Agirre Zabala, Inigo Martinez eta Valentziaga bera ere min hartuta dago. Ikusi behar Valentziaga bera ere iristen den ligako lehenengo partidura, eta Realean Erne Sagasti ondo Ander Iri Oiartza balen aipamena egin dugu, eta beharra dago Ati Urraian atezain australiarra ere min hartuta dagoela, eta hori baino garrantzitsuagoa agian Zubimendi bera ere bai, eta ez dakigu da gaur ezin izan du hemen egon, utxune garrantzitsua Realarendako, eta Erne Iñaki Williams zer egin nahi zuen hor, Aranbarrik moztu, baina aukera garbia galdu du Williamsek. Joanan nioen bezala, Zubimendiren utxunea ere oso garrantzitsua aurreko demoraldian, maila handia erakutsi baitzuen Donostian. Bai, garrantzitsua izango da, ez? Gertatzen dena, momentu honetan Jarra ikusi dugu hemen jokatzen, eta nahi itxura ona eman dela iruditzen zait, nik uste gustatu zait bere jokoa, ondo dago, arlo fisikoan, iruditzen zait minutu gehiago jokatu dituela, eta horrek ere kontuan hartu behar. Zubimendi pixka bat atxeen hartu bat ez ere. Ikusi zer daukan, arriskurik ez hartu. Egin behar dena da, gaurko partidu alde batea utzi, eta ligako partidu hori utzi behar zaio, eta horre egon behar dute ondo, ez? Jokalari batek eta besteak, eta iruditzen zait aldo hortatik ez dara zer arriskatu behar. Hemen dagoena da, bi ateak, lau ate zain dauzkate, bi izango genuke titularrak eta ordezkoak, eta bi lesionaute bai alde batean eta bai bestean, ez? Deminuna ez dakigu, baina bai lesionatu da, eta atea ez dakigu zenek. Eta batuko dut. Ez dauka ez larririk, baina gaur ez dute arriskurik hartu nahi izan Remirorekin, orain falta arriskutsu Atletiken alde 89. minutuan, Iker Muniain gertu da, badoa ilindarra, txandreakoak jaurti, esian jodu baloiak, eta Juri Bertxitxek berreskuratuko du. Batu behar Realean, Merkelantz ere min hartuta dagoela, gizajoa esan beharko dugu, zenbat lesio. Zoritxarra beti lagun Martin Merkelantzek, jokalari trebea da gero, baina horrela zaila da, aurrera egitea. Minutu bat falta da, 80. Ea zenbat gehitzen duten. Valverde Aserre orain, Bibiani ari zaio berbetan, ez dakit Bibianekin zegoen Aserre edo gertuen zuen jokalaria hori zelako, eta Bibianekin ari zen barrua usten, baina ez zegoen pozik. Valverde, Nico Williams, Muniain eman dio baloia, zain Iñaki Williams, erdiratu Iñaki, moztu dute txuri urdinek, eta kornerra izango da. 3 minutu, gehiago. 3 minutu luzatuko du partidua epaileak, Mikel
moztu du baloia, eta Iker Muniainek aterako du kornerra. Motzean, Williamsi. Prestatutako jokaldia, ea ondo irtetzen zaien. Dani Gartzia, Zumarragakoak, eskumaldera. Nico Williams. Zain Mikel Besga. Eta entrenatu galin dute, txarra, entrenatu galin da. Erdiratu Williamsek, eta berriz ere kornerra. Nahaztu dira. Bai, nahaztu egin dira. Nik uste nahaztu dira da, zakiten zer egin. Denborale aurrera dihoa eta nik uste baita ere markagailu egin pixka bai jokatzen. 2 minutu partidua bukatzeko. Iker Muniainek aterako du kornerra, baloia area barruan da, oso ondo Mikel Merino. Hor da Oscar de Marcos, ea kontrolatzerik baduen Iñaki Williamsek. Jatsi du baloia, pasean eskaz. Txuri Urdinak, karkaburu, ezkerraldean Robert Navarro. Jonathan Gómez, baloia eskatuz. Ondo babestu du Oscar de Marcosek, eta uste dut falta dira zegoela, ezta? Aldoko sakea. Oscar de Marcosek jarriko du baloia jokoan. Aurkeztu alde egin nahi Lasesarretik. Garaiari txapela nola janzten dioten ikusi nahi dute guztiek. Itxura guztien arabera, Atletik izango da txapeldun, baina argi, partidua ez da bukatu, minutu bat, hor da Jonathan Gómez. Ez da bukatu eta Realari aldapa gora jarri zaio partida, baina ez dutzen ari da, Alduen moduan ez dutzen ari da. Jokalari bat gutxiagorekin da Reala gogoratu, baina ahalegin du beharra dauka. Beste erremediorik ez du, pasean orain huts egin dute Txuri Urdinek, hor da Juri Bertxitxe. Olasagaztik atzetik heldu, txartel horia, merezitakoa, hasieran haserretu eginda Juri, baina Olasagaztik esan dio, Timote, zer nahi kode egin behar nian, beste aukerarik ez nukean. Sarre egiten da, gero konturatzen da, bale, bukatuta dago eta utzi ezagun tanka partean. Konturatuta berak ere gauza bera egingo zutela, antzeko egoera, beraz. Bukatu da norgehiagoka, beraz, Atletik txapeldun, Atletikek irabazi du Euskal Herria txapela bigarrengoz. Beraz, Euskal Herria txapela gehienetan irabazi duen taldea bihurtu da Atletik. Bat eta huts irabazi dute Lehoiek 22. minutuan Mikel Besgak buruz egindako golari esker. Txalo zaparra da, zaleen txalo zaparra da, batez ere Atletik zaleena, jakina pozik dira Atletikeko jokalariak ere bai, hor dituzue entrenatzaile biak, Ernesto Valverde eta Imanol Alguazil berbetan, elkar agurtuz talde bietako jokalariak, eta ea ba... Eta Zelaira joaten ari dira, umetxoak, Zelaia bete egingo zaigu ba. Bai, badoaz, umeak eta laizter umeak ez direnak ere joango dira. Baina gogoratu, sari banaketa izango dugula. Ba, ere, Zelai erdira hurbiltzen joango gara, apurka, ea jokalariren bat elkarrizketatzerik daukagun. Eta hor daukazu aldamenean Asier Illarramendi, ez da? Bai, berala izango dugu, kamelariari eskatuko dio nire gara hurbiltzeko eta oraintxe bertan. Ea ba, Asier Illarramendi eta Mane Ibainez ikusterik badaukagun, gertu dira biak. Zalez beteta orain Zelaia, bai, aurrera, Mane. Bai, hementxe gaude Asier Illarramendirekin, Gabeon Asier. Gabon. Zelako erakurketa egiten duzu partidaren? Bueno, oso positiboa ez, ja datorren hastian liga hasten dugu. Ondo nahi ginen amaitxu pretemporada hau, eta bueno, bai goizien da bai ez da izan posible, baina bueno, azkenan benetagoa datorren hastian dator, da bueno, nik uste preparazio bat egin batez ere fizikamente ondo duteko, eta bueno, ja datorren hastian bintzata ondo hasten dugu ligia.
Esaten ari ginen partida aldapa gora jarri zaizuela azken minutuetan, baina ikusi dugu estutu egin duzuela azkenera arte eta tira lagun arteko bat baino gehiago ere badela, ezta? Bueno, esan bezala ondo nahi ginen amaitxu pretemporada hau. Nik uste azken partioa orokorrean hartuta eurako betu jolaztu duela, hobi izan diala. Eta azken eurak eraman dugu kopa hau, baina esan bezala importantiena pres gozela datorren hastian liga ontako, berriz ere liga txukun bat nahi duguen eta aurrea. Gora sentsazio honekin liga hasiera horretara eta azela zenalakoa datorkizuen aurretik, ezta? Liga, Kopa, Europa. Bai, aurtengo ere temporada gogorra izango da, partiduz gainezka, gero mundiala do, eta ordura arte azkenian partiduak bata bestean atzitik handak hau, hortako importantia esan fizikamente ondo dotia, nik uste ekipua ondo ondala lanien pretemporada hontan, eta gogorra hasiko dugu ligia, ez. Eskerrik asko, Asier. Hortxe izan dituzu, Asier Ilarramendiren hitzak, protagonista gehiago biltzen jarraituko dugu, Ander. Bai, guzti dut argi hitz egin duela, zuk ere aipatu duzulen ez, Juanan, nahiko zutela demoraldi aurreari bukaera ona eman Realeko jokalariek, baina gaurko partidu biak galdu egin dituzte, demoraldi aurreko azkenengoa galdu egin dute Eibarren kontra gaur goizean, Realekoek bat eta bi, eta Euskal Herria txapela ere ezin irabazi Atletiken aurka, bat eta huts Atletik nagusi. Bai, askotan olako berak esan duena da, sentsazioak oso garrantzitsuak izaten dira, aurre demoraldia egin duzu, partiduak jak zu bukatu dituzu, eta bi partidu jokatu dituzu eta biak galdu egin dituzu, ez? Eta egia zan, horrek beti zalantza batzuk guztien dizkizu buruan, ez? Ondo zaude, ez gaude, gaur benetan aurkaria gogorra izan da, zu baino beha izan da, berak esan du, zu baino beha izan dela, eta iruditzen zaite alde hortatik gauza batzu baduela konpontzeko, ez? Denbora askorik ez dago gauza horiek konpontzeko, baina baita ere kontuan hartu, gaur hemen ondan 11ako hori izango dela hortik aterako dela datorren igandeko 11koa, lehenengo partidu ligako lehenengo partidu 11koa, baina baita ere goizean jokatu zen jokalari batzuk egongo dirala, ez? Eta hor ere dana bat egitu dutenean taldeak ere asko irabaziko dela iruditzen zait alde hortatik zalantza batzuek alde batera utzi behar dira. Ez da, nik ez dago bat zalantzarik lehenengo partiduak aditzen, Realak maila ona emango duela. Atletikeko inor elkarrezketatzerik baduen Amane Ibañezek ez da erresa izango, zalez beteta baitago zelaia, sari banaketa prestatzen ari dira antolatzaileak, Euskal Herria Kirola elkarteko kideak, eta Atletiken inguruan zer esan, maila txukuna eman duela denboraldi aurrean, eta gaur Euskal Herria txapela hontan ere, batez ere lehenengo zatian, ondo, bigarren zatian gehiago kostatu zaio Atletiki, baina behintzat Realari eusteko gai izan da, eta horrek zerbait esan nahi du Atletik, gertu dago lehen mailako liga horri egiteko. Bai, garbi irakutsi du lehenengo zatian Reala baino hobea izan dela, baina Reala baino hobea izan da presioko orduan, arlo fisikoan intensitate puntu horretan, Realari asko kostatu zaio baloi atzetik jokatuta ateratzea, eta hor Atletiko hobea izan da eta gainera aukerak sortu ditu, ez? Gola egin du, baina aukerak sortu ditu, gola ere baloi geldian. Eta hori da baita ere Realak mejoratu behar duen beste gauza bat, baloi geldiko jokaldi horietan, ez? Eta Atletiko hor indartzu da, eta garbi erakutsi du. Eta gero ondo sendo egonda batez ere, eta bigarren zatean igual jokoa ez da lehenengo zatia antzekoa izan, baina beste era batea jokatu ja markagailu alde, baina defensako lan ona egin du, ez? Realak ze aukera izan du. Praizek kanpora bota duen baloi bakarrik, ez? Baloi bat hartu, Ruben Navarro gatzea bota, eta area barruan Praizek kanpora bota bai, Ander, eta Juanan. Aurrera, Mane. Bai, hementxe daukagu Mikel Besgarekin gaude, golegiarekin, gaueko protagonistarekin, Gabon, Mikel. Apa, Gabon. Bueno, lehenik eta behin zorionak koparengatik, txapelarengatik eta egindako partidagatik, egindako golarengatik ere bai. Bueno, eskerrik asko, guretzako partidu polita, geure jendeakin, temporada azteko ja gutxi falta gainera, así que, bueno, posik, ez. Uste dut partidu polita izan dela erritmo hartzeko eta, bueno, azken prestaketa hauek egiteko. Sentsazio honekin egin duzu denboraldi aurrean. Bai, uste dute taldeak lan ondo egin duela pretemporada osoan zehar eta bueno, gaur ikusi da presio handiakin atera garela, irabazteko goekin eta bueno, geure jendeakin bueno, ilusioa berriro errekuperatzeko, ez? Zorionak da, eskerrik asko. Bale, gero arte, eskerrik asko.
Hortxe, Mikel Besgaren hitzak eta utzi egingo zaituztet, okerrez banago zelai erdian, ez dakit dagoeneko txapela edo kopa edo zerbait ematen ari diren, Ander, zuek esango didazu hobeto, baina sekulako jendatza dago bilduta erdian. Ez da erraza, guk ere irudietan larri-larri ikus dezakegu, baina jantzi diote txapela buruan Iker Muniaini lehenengo garaikurra eman diote, ondoren txapela jantzi dio Gorka Iraizozek, Atletikeko jokalari hoiak, taldekide hoiak, eta hor da Atletik Euskal Herria txapela honetako txapeldun, Atletikek irabazi du lehen esan dugun bezala bigarrengoz, zoritxarrez jendez inguratuta dago Iker Muniain, eta behin baino gehiagotan esan dugu Euskal Herria txapela lehiaketa honetan, agian antolatzaileek hau hobeto zaindu beharko luketela, partidu amaierari seriotasun eta txukuntasun handiagoa eman. Une hori oso polita da, txapela jantzeko une hori, eta ia ezin izan dugu ikusi, eta gure kamerariek ere ia izen izan dute behar bezala grabatu. Ezin izan dugu ikusi, eta ikusiko bazenute nola ari den Iker Muniain zelaia uzten. Zaleak gozatu ederra hartzen ari dira, gertutik ari direlako jokalaria ikusten, baina egia esan beste mundu batean antolatzerik egon zitekeen agian. Bai, hala da. Iesean Iker Muniain badu aldageletara, Jaun Andreok gure aldetik besterik ez. Eskerrik asko gurekin izateagatik, urren arte, gabon pasa guztiok, aio!